muturraren gorakadaren aurrean eusten ari zaiola. Este potente escenario económico, industrial, innovador y de empleo contribuye a que seamos también una de las regiones con menor tasa de pobreza. Txibitek Zoran Mamdani New Yorkeko alkate berriak piztu duen fenomenora igotzeko baliatu du aukera, bere garaipena aipatu eta bigarren aipamena etxebizitzarekin lotutako blokea jorratzean egin du. Nafarroak aplikatzen duen zonalde tentsionatuen politika beste herrialde eta hiri handi batzuk jarraitzen ari diren bidea dela esan duenean. New Yorkeko alkate berria adibide gisa erabiliz. Gaurkotasunezko gaiei dagokienez, Txibitek esan du BSH-ek Zaragozan duen lantegi handitzeko inbertitzen ari dela Nafarroan duen fabrika enplegu erregulazio espediente bat aplikatuz itxi ondoren. Gobernuak multinazionalaren aurkako neurri legalak hartzeko aukera iradoki du lehendakariak. Belateko lanen gai arantzatsuari bi une desberdinetan heldu dio azpiegiturak aztertzean gogorarazi du bikoiztea beharrezkoa zela tunelak ez zuelako Europako araudia betetzen 2004tik. Eta hobekuntza hori N121ako beste eskuhartze batzuei gehitu behar zaiela hala nola Belate eta Almando Zarteko tarteari. Los propios técnicos de la mesa de Belate, que ya han pasado por ella, lo han dicho con claridad. Nadie ha dado instrucciones políticas, nadie les ha influido en sus votaciones. Los técnicos de Belate, mayoría en la mesa, han coincidido en lo ordinario del procedimiento. Ikerketa batzordean sartuta Txibitek esan du orain arte ikusitakoak erakusten duela kontratazio mahaiko kidei inork ez diela jarraibide politikorik eman bozketak aldazitzaten. A pesar de todas las acusaciones vertidas contra el gobierno y contra mí, no hay corrupción en este gobierno. Gobernu zintzoa gara. Bere diskurtsoaren beste ardatzetako bat bizikidetzarekin zerikusia duena izan da. Bere burua elkarrizketaren eta topaketaren defendatzaile gisa aurkeztu du belaunaldiak, nazionalitateak, Nafarroako eremu batzuk eta beste batzuk aurrez aurre jarri nahi dituenaren aurrean. Erantzunak askotarikoak izan dira, Geroa Baitik Pablo Azkona, EH Bildutik Mikel Zabaleta eta UPNetik Javier Esparza. Ados gaude Txibite presidentearekin, egonkortasuna oso importantea da. Ez da aski eustea. Nafarroak aurrera egin behar du. Estar en el debate del Estado de la Comunidad y no mencionar en todo el discurso a Santos Cerdán la incrimina, señora Txibit. Informazioaren aria, naiz irratia. Cerberus funtsak bi pertsona bota ditu Basaurin duela 4 urtetik bizi diren etxetik. Batu elkarkuntza etxebizitza sindikatua mobilizatzen aritu da osteguneko lehen ordutik hori eragozteko eta ertzaintza ere bertaratu da etxegabetzea errazteko. Iraia Kamra. Goizeko 8:30 aurrera Batu elkarguntza etxebizitza sindikatuak deituta, dozenaka pertsona mobilizatu dira Basauriko Agirre lehendakariaren kalean. Cerberus funtsak ostegun honetan egin nahi zuen etxegabetzea geldiarazteko. Ertzaintza ere bertaratu da eta goizan goizetik atariaren inguruak esitu ditu. Istiluaren aurkako 3 furgoneta ere bertan izan dira. 10:04 aldera pilatutako pertsonen aurka borraz kargatu dute zebrabidea zeharkatu dutenean eta tentsioa areagotu da. 15 bat pertsona identifikatu dituzte istiluetan, Luis Diaz sindikatuko kidea kontatu die hedabidei amaierako balorazioan. Egon da momentu bat tentsiune bat egon da, baina ertzaintzak areagotuta, ez dakit zergatik jendea hurbildu denean, hemen espaloia dago, peatonala dago, atzera bota gaituzte, eta hori, borra askuan, eta bar. Hori, betikoa, ez dakit. Bideoak badaude, hortaz ikusiko dugu guztiz erabakitzuan geundela. Eta identifikazio hauekin, ikusiko dugu zer egiten duten, ez? Orain, beraien eskuan dago, ea isunak jarri, jazarpena egin, ala ez. Orduan, orain ikusi ezaten, esan dezakete, Eusko Jaurlaritzak esan dezake, bera behartuta dagoela, ertzaintza bidaltzera. Isunak jartzera ez dago, inolaz ere behartuta, ez delako ezer gertatu. Orain, hori nahi badute abiarazi, abiaraziko dute, guk ez gara helduko hori egiten badu ere, baina salatuko dugu. Etxe barruan 2 bizilagunak eusten aritu dira sindikatuko kideekin batera eta pankarta bat zabaldu dute lehietatik. 10 eta 45 inguruan banan-bana atera ditu ertzainak eta hormaren kontra jarri ondoren identifikatu ditu. Sarraile bat iritsi da ondoren baita segizio judiziala ere. Eraikina usteko izan da, argi geratu da, ez zegoela egoera negoziatzeko inolako borondaterik. Ez dakit zergatik adibidez, Basauriko udalarekin bilera bat eskatu genuenean, orain dela aste bat pasatxo, hau lehuntzeko era bat zegoen ikusteko ere, argi eta garbi izan ziguten atzoia,
zortzi egun geroago, inolaz ere zirela gurekin bilduko honetaz hitz egiteko. Orduan, bueno, bakoitzak erabaki bezala, gu badakigu elkartasuna izango dela gure errezeta eta horretan jarraituko dugu. Gatazkak irauten zuen bitartean, sindikatuko hainbatkide bide judizialetik ere aritu dira etxegabetzea oztopatzen saiatzen epaitegietan. Cerberusen jarrera uneoro negoziazioa ez erraztearena izan dela salatu du Batuk. Gurean Pablo Olivero sindikatuko kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu goizean, eta etxegabetutako bi pertsonen egoeraren zein Cerberus funts putrearen jardueraren berri eman digu. Berez, hemen bizi diren bi pertsonak Batuko kideak izan dira denbora luzetik, 2020etik. Hemen dekogu etxe bizitzaren krisiaren beste parte bat, ez? Hemen daukagun etxea, Cerberusen funtsputearen propietatea da, eta bueno, gure bikideak estafa baten biktima izan ziren, hemen agertu zen tipo bat, beraientzat, como alokairua kobratzen ziola, eta 6 hilabete eta gero desagertu izan zana. Gertatu dana da, gure bikideak bapatean ikusi dutela, beraien egoera inongo erregulaziorik gabeko egoera batean zegola. Zer gertatzen da, Cerberus momentu honetan ia 10.000 etxe bizitzaren jabe da. Pentsatzen dugu, alokairuaren bidea, negoziazio baten bitartez, egoera larri bat ez gertatzea saiestua zuela. Hala ere, funtsputrea, inondik inorako negoziazioarako saiakera egin du. Emakumezko langile bat oso larri zauritu da astearte honetan Bilboko portuan lanean ari zela hondea makina batek harrapatuta. Ela sindikatuak salatu duenez, lan ezbeharra pasaden asteartean gertatu da eta BCL enpresako langilea pala eta auto baten artean harrapatuta geratu da. Sindikatuaren arabera Bilboko portuko jarduera arrisku handiko eremua da, batetik erabiltzen diren makina eta materialengatik eta bestetik une eta toki berean enpresa ezberdinetako langile askok lan egiten dutelako. Ildo horretan, elak gaineratu du, askotan enpresa eta langile horien arteko koordinazioa ez dela behar bezala egiten, eta horrek arriskua nabarmen areagotzen duela. Bestalde, elak iragarri du lan istripuaren ikerketa eskatuko duela, dagozkion prebentzio neurriak ezartzeko helburuarekin, eta halaber, datozen egunetan, lan istripua salatzeko ekintzak iragarriko dituela aurreratu du. Urte hasi zenetik 57 langile hil dira lan istripuz Hego Euskal Herrian, elaren kontaketaren arabera. Bizkaian 11, Gipuzkoan 9, Araban 7 eta Nafarroan 20. Goizeko 7:30 pasatxo, guazen gaurko gara eta naizen editorialarekin. PNV eta PSeren herri ekimen legegile baten beste mespretxu bat. Gutxineko soldata propioari buruzko herri ekimen legegilea, ELA, LAB, SK, Esteilas, Hiru eta Etxalde sindikatoen gehiengo zabala eta 138.000 eta 85 sinadurak babestuta iritsi zen. Herri ekimen legegilea Gasteizko parlamentuari Espainiako Kongresuan legea proposatzeko eskatzen zion, Hego Euskal Herriak gutxineko soldata propioa ezartzeko legea egin zezaten. Eskaera sinplea eta logikoa, estatuko erkidegoen artean bizitzaren kostuaren alde nabarmenak kontuan hartuta. Hala ere PNV, PSE, PP eta Voxek aurka bozkatu zuten tramitazioak aurrera ez egiteko. Eta jubilazio pentsioen osagarri buruzko herri ekimen legegilearekin egin zuten bezala, eztabaidatzeari ere uko egin zioten bozketa bera mugatuz. Erabaki horrek prepotentzia eta mespretxua erakusten du edozein ekimen herritarrekiko eta gainera demokraziaren oinarriak ahultzen ditu,
legean herritarren parte hartzeari aurre ikusitako tresna bat baliogabetuz. PNV eta PSek tramitazioari uko egiteko aipatutako arrazoi nagusia hizkera juridikoarekin estali zuten hutsaltasuna ezkutatzeko. Oinarrizko arrazoia hau izan zen, herri ekimen legegileak ez zuen gutxieneko soldataren gaineko eskumena transferitzeko aukera ematen, eta beraz ez zuten legegintzarako gaitasunik nahi izan. Arrazoi bide harrigarria izan ere ez litzateke lehenengo estatuko eskumena izango, eusko administrazioa kudeatzen duena eta legegintzarako gaitasunik ez duela. Horretan hasi besterik ez hainbat zerga daude. Izan ere eskumena transferitzea ez da inoiz kudaketa eremuak zabaltzeko topo izan. Arrazoi hori bereziki aipagarria PNV bezalako alderdi batek etengabe autodeterminazioa zabaltzearen alde hitz egiten duenean, parlamentuko bidea ixteak patronal euskaldunari babes handia ematea dakarrelako. Confebaske gutxieneko soldataren negoziazioari uko egiten jarraitzen dio sindikatuekin. Gakoa da, gizarte eta ekonomia arloetan aurrera egiteak lakuako gobernua langileen gehiengoaren eskaeren aurrean kokatzera behartuko lukela. Ez patronalak ez Pradalesen gobernuak ezin dute orain bezala ezkutatu, Madrilen erabakitzen dela esanez. Buru jabetza zabaltzea da bizi baldintzak hobetzeko giltza. Etxetik hasiko gara egunero bezala azalak errepasatzen. Gara egunkariaren titularrek hause dio gaurkoan. EAJak, PSek, Partidu Popularrek eta Voxek lanbidarteko gutxieneko soldata propio baten inguruan eztabaidatzea eragotzi dutela. Gasteizko Legebiltzarrak ukatu egin zuen atzo gehiengo sindikalak aurkeztutako eta 138.400 eta 495 sinadura ekabalatutako Euskal Autonomia Erkidegorako lanbidarteko gutxieneko soldata propio bati buruzko herri ekimen legegilearen tramitazioa. EAJak, PSek, Partidu Popularrak eta Voxek itxi dute eztabaida. Beste kontu bateren nabarmentzen da azalean, martxoaren 19tik aurrera atarratzen hasi eta Euskal Herria zeharkatuko duela korrikak Bilbora heldu arte. Eta argazkian Soul Band musika talde palestinarra Euskal Herriko Unibertsitateko komunitatea unkitu zuen atzo, erresistentzia, erresilentzia eta elkartasun doinuekin. Euskal selekzioak eta Palestinak bihar jokatuko duen partida historikoaren karietara antolatu zen ekitaldian Leioako Zientzia eta Teknologia Fakultatean. Berrian korrika da nagusi gaurkoan honen aurkezpenean ateratako argazkiak hartzen du azalaren erdia, baino pixkat gehiago. Beste kontu bat ere nabarmendu du egunkari honek, Nafarroako gobernua ez dela eroriko ziurtatu duela Maria Txibite lehendakariak. Zertan auzia dela eta UPNek egin dizkion akusazioei erantzun die lehendakariak Maria Txibitek berak politika orokorrari buruzko eztabaida. Deia egunkarian, lerroburu nagusiak zera dio, garraio publikoaren txartelaren beherapena luzatzea galarazi duela PSek Bizkaian. Garraio patzuergoak errefusatu egin du otsailaren 20 arte 50% deskontua bermatzea Elisabete Etxanobe aldun nagusiak proposatu bezala. Eta argazkian Nabluseko Al-Jaya Hamida meskitaren barnealdea. Kolono hebrearrek bandalizatu eta su eman baitzioten atzoko izaldean. Gipuzkoaragoaz, Notizias de Gipuzkoaren azalak zera dio. Abortuaren aurkakoen lehen epaiketa askabidearen aurrean emakumeek jasartzeagatik. 40 días por la vida taldeko 21 kide eseriko dira aulkian beraz datorren astean Gasteizen. Eta argazkian Alba Menendez eta Ester Arrojeria beraberako kide hoiek, Alex Txikon alpinista eta Nadia Erostarbe surlaria. Hauek dira, Gipuzkoak kirola saridun berriak. Diario de Noticias egunkaria Nafarroan titularrak dio, Txibite populismoaren aurrean egonkortasun eta bizikalitate eredu baten alde. Bestalde, aipatzen du ere, edabide honek azalean lehendakariak lurzorua iragarri duela 20.000 etxe bizitza egiteko, errenta bermatua berritzeko eta Nafarroako ubidean aurrera pausoak emateko. Eta esango genuke azala bere osotasunean dela honen ingurukoa, atzo Nafarroako parlamentuan emandako ez. Argazkian Maria Txibite lehendakaria bera agertzen delako. Eta Diario de Navarraren azala ere tankerakoa da.
muntaia egin dute, hedabide honetan bi argazkirekin, eta horrela ematen du, UPNeko Javier Esparza eta Txibite elkarren aurka doazela oinez. El Correoren bi edizioek titular desberdina daramate gaurkoan. Bizkaikoak dio Eusko Jaurlaritzak talka egin duela Etxanoberekin eta garraioan deskontuak handitzea galarazi duela, eta Arabakoak gastu soziala 7% igo dela Arabako aurrekontuan negoziaziorik zailenarekin. Argazkia da, kasu honetan gaurkoan berdina dena, Omar Torrejon agertzen da bertan, zenbait oilorekin, 25 urte daramatza honek oiloak ezten eta hegazti gripearen ondorioz gobernuak hartu dituen neurriak asko kezkatzen dutela esan du. Eta Bozento taldearekin amaituz, El Diario Baskoren titularrak dio portuaren eskualdaketak nazioarteko trafikoan eraginik ez duela izango defendatu duela Euskadik txosten batekin. Argazkiko kontuak berriz, El Correoren berdin atera. Bagoizeko 7 eta 38 minutu jotzear, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-999 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Piztu irratia, entzun Naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun Naiz irratia.
Goizeko 7 eta 53 minutu. Gaur ez ditugu Larraitz, ez da Joarrere teknikari bezala, egoi izan da kantu hau, temazo hau jartzearen arduraduna, beraz, eskerrak emango dizkigu, egoi belategi, egunon. Egunon, txiko pa todo, bakizua. Txiko pa todo, multifunción. Bai, tokatzen denean. Bueno, eta esango nuke, Lander Martínez, eta ez dakit Iker Gurrutxagare hortik dabilen, egunon? Egunon bai, hemen honi baino Iker ez daukago hemen orain. Ez, momentuz ez, gaur Iker telematikoki sartuko zaigu lagunok. Bueno, egongo da orduan. Ratxa ona izan dute, aste honez naiz bat ere konfunditu, baina gaur, faiatu behar nuen. Bueno, zer egingo diogu ba. Zerekin, mente duenekin? Bueno, baina bakizu. Beti konfunditzen. Gaina, Ikerrek ezakit nondik anitzen gaitun, nahi dagoeneko jaso dute, bere mezu esanez gaur etzele etorriko, baina gero bialiko zigula mezua, segulako airea da bilela gaur goizan, aizea da bilela gaur goizan ikusiko zenuten, edo sumatuko zenuten, ezakitik ernon zebilen, mendian ibiltzen edo, baina, bueno, eta ezen entzuten. Gune aiztetxua zela, hoi seguro. Bueno, entzungo dugu gero beraz. Eta aizea zari garela, zerrari da gertatzen Jaizkibelen, badugu berri gehiagorik egoi? Egia esan, zaloa berririk horrela propio ez, jakin badakigu, gaur goizan hainbate mezu eta argazki heldu zaizkigu, zuk ere esango zenun, baina ipatuko diegu entzulei, baso sutea piztu dela antza denez gaur goizan Jaizkibel mendian, Hondarribiko partean, Guadalupeko, baseriza eta gotorlekotik nahiko gertu, Iger Lurmuturraren inguruan, ez dakigu zergatik piztu den, haizeak zerikusia izango zuela hori bai pentsa dezakegu, baina zera, momentuz berririk ezakagu bertan, bai behintzat euria hasi duela. Bai, eta, aipatuko dugu ere, 7 kaldera aritu naiz, Sole Agirrerekin hitz egiten, bera da irundarra da bera, eta esan digu berak etxetik ez duela sutea ikusten, baina kriston haizea zegoela, eta 22 gradu Irunen. 22 gradu esango dugu azaro betean, hau... Bai. Aurreko hitzen genuen honetaz ere, baietz, tarteka alakoak ematen direla, baina hain beste denboraz, hain segidan, alako beroa, ez dakit nola egongo garen hemendik 10 urtera, baina Euskal Herria tropikala bestia, uste dut lestera bestia izateri utziko diola soiek. Bai, eta begira, azken orduko ez ari garela, sutea Jaizkibelen, eta Bilboko variantean sekulako ataskoa omen dagoela Gasteizera bidean. Amaiaren lankideak esan berri dut, antza denez bera dago horre ataskoan ataskatuta, inoitz baino hobeto esan da. Eta varianteak geldirik dagoela norabide bietan, Donostia Gasteiz, norabide bi horietan geldirik dagoela. Aurrerago ere izango dugu. Horren berri momentuz behintzat, esandakoa Jaizkibelen baso sutea, Bilbo inguruan trafikoa geldirik, eta Japonian zerrari da gertatzen, Lander? Bitxigeria bada ez, baina neurri historiko bat hartu du Japoniako gobernuak eta antza denez Akitako prefekturan, aurtengo apiriletik hartzek, 13 pertsona hil dituzte da, eta Japoniako gobernuak hori erabaki du ejertzito ateratzea bertako basoetara ez, hartza kontrolatzeko ez dezagun konfunditu ere ez da biltza militarrak metraietekin hartzen atzetik ez, laguntza logistikoa ematen ari dira, ez trampak montatzen, iztariak ere puntu jakin batzuetara hurbiltzen, baina, bitxikeria bat dela irudu zait, eta ez dakit ere gurera ekarrita, ez hartzen kasuan ez, baina gertatu liteken, ez horrelako zerbait, ez, entzutan ere gara ere azken aldian, gure baso eta mendietan gerezuta basurde gehiago daudela, ez dakit, iruditzen neurri bat pixka bat muturrekoa, baina iritsi gaitezken puntu hortara ere. Basurden asuntoa, hobeto ez ezagun Meloi hori zabaldo, zer dela eta ditugu nahin beste basurde, nork erabakitzen duen zen badauden, noiz harrapatzen diren, eta norden honekin pasaden bora bat eukitzen duena. Ulertu nahi duenak ulertu dezala. Bide batez pasaden ostean gaizkorrin zan nintzen eta ezin izan genuen San Adrianeko tunela, tunela berteratu bai, baina ezin izan genuen Urbiatik igo, batida bat zegoelako, baldin bada, basurde gain populazioa benetan borrokatzeko ongi etorriak. Baina, ez dakit, Lander, bai, akaso egon gaitezkegu ere halako egoera baten aurrean. Ez dakit hainbeste piz, hainbeste aberote ditugun guk mendietan, geroz eta gutxiago ditugula esango nuke, basurde zarago, baina ezakit. Graziosoa izango litzateke armadako gizon horiek basurden atzetek ikustea.
Bueno, horrek ekarriko luke Euskal Herrian armada egotea. Orduan, bueno, agian grazia askorik ez du. Horrator eztabaida ere, noski. Nik askotan aldarrikatut honetarako adibidez, zer egin basurde gain populazioa dagoenean ez diegu lan guztia utziko iztari, noski. Bueno, ezakit, ertzainak baditugu asko, eta agian eliteko unitate bat asialko lukete, hoxe, gain populazioan dauden espezieen atzetik gain joateko mendian, eta nolabait basozainak izateko, nik esango nuke badaudela zenbait unitate gaur egun ertzaintzan, akaso, jendea, soberan euki dezaketena, oin iritzi propioa da, brigada mobila zaren ez pentsatzen adibidez, asko dira, ez dakit, akaso batzuk mendira bideratzea ez legoke gaizki. Eta ziur asko, herritarren gehiengoak eskertuko genuke. Baina, egia da ere kasu hontan, hartzekin ezin ditugula konparatu ere basurdeak, ez nik egertzen nuen pixkat gurera, baina noski, basurde batek, nik ez dut irakurri oraindik, basurde batek inorakatu duenik azken aldian, ez da? Sustoak jende guztire eman dizkio, hori denok dakigu, badako goztagunen bat, asteburuan mendira joan dena, edo korrika joaten dela mendira, eta batean basurde bat agertzen zaion hortartean. Nik dakidala basurdeak soilik eta emeak izaten dira, izan daitezke arriskutsuak soilik, beraien kumekin daudenean eta oso txiki direnean bestela, basurdea beti urrun ibiltzen da. Nik ikusi izan ditut mendian pare bat aldiz, baina badakizu ezen den nahi benetan gorintxe gertan asko, eta hau ez dut brometan, baizik eta zinez beldurtzen didan animali bat gure mendietan gero eta gehiago ikusten duguna, eta ez soilik mendia, baizik eta mendi urbanotan. Zein? Nola ditzuten, listor, Asiako listor famatua, aurrekoan, amaren etxea joan nintzen bisitan, eta, horretatik antxora, 20 minutu daude. Eta egin un bideo batetik, eskola baten atzetik handagona, nolabaiteko atajoa da, eta badago, mendiska baten kokatuta edo, baina esandakoa ez da benetako mendi bat, mendiska urbana hauetako bat edo, bi listor, asiar, atea zitzaizkidan, Ulianen badetan atera izan zaizkit ere, Jaizkibel lehen oipatu dugula ere Jaizkibelen ikusi ditut, San Marko eta Txoritoki eta mendien inguruan, hauetana dira inguru urbanetatik oso gertu dauden mendiskak. Eta duela gutxi, pasaren astean edo zertxoe gehiago, Galizian aste betean uste 2-3 lagun akatu dituztela. Engainatzen dute listorroiek, engainatzen dute, oso arriskutsuak dira. Esaten dute, geroz eta gehiago etorri eta zizta egiten badizute, xok anafilaktikoak, edo hori da. Eta nekoa da pare batek iruk pikatzea organo garrantzitsu baten inguruan, hilal izateko, edota alergiduna izatea, badaudela kasuak, hau anisak esarekin bezalakoa da, gehienak ez, baina, eta normalan ezin duzu jakin, ziztada egiten dizun arte, baina ugaritzen ari dira, dagoeneko luzaz, daudela gurean, baina niretzako kezarrena da uste dagoeneko endemiko bilekatzen ari direla gurean, antza denez Kantauriko isurialdea oso apropesa da bairentzako, eta gero eta gehiago temperatura gora egiten duelako bataz beste urtero, eta gero eta ezetasun gehiago daukagu temperatura altuekin, hori listor rasiarrak maite du, eta ikusiko gu, baina itxuraka uneren batean, sustoren bat eukiko dugula hemen Euskal Herrian ere. Desblokeatu didatzu beldur bat, egoi. Bai, eta goi gainea dia bakizue bi listorra asiar mota daudela, asiar listorra dago, eta gero omen dago asiar listor erraldoia edo uste dela Hokkaido artekoa, edo Nagano, alako zer, Japoniako zonalde konkretu batekoa. Behatz lodi baten gixakoa diaia. Hoi ez da intsektu bat, kolibri bat dirudita. Baina horrek ja pikatzen baizu, txau, agur. Hobe duzu beso baten pikatzea olako zozeze, bestela askorik ez dago, ez da biteko. Aritzait, horrela gorputz txarra jartzen, zer iruditzen zaizue, gaiz aldatzen badugu, badudalako proposamen bat. Atzo bota nuen taldetik. Atzo aurkeztu zen, 2026ko korrika, atarratzetik Bilbora izango da, eta horrez, aurkezpenaren aurretik edo informazioa, gutxika tantaka ematen joaten da korrika, eta izaten da oso ohikoa, porra egitea. Alde batetik, nondik non hasi eta non bukatuko den, baina informazio hori badaukaguia, eta beste bat izaten da, noski, ea mezua norek idatziko duen, omendua zein izango den badakigu ere, herrigora izango dela. Eta merezita, esango nuke. Eta merezita bai, eta orduan hor geratzen dira bi porra.
eta baina ingo ditugu dosifikatu. Gaurkoan, A ber. datorren astean uste dut, zabalduko dela, edo ingo dutela publiko abestia, aurtengo abestia. Eta porra izango da, ea nork uste duzuen egingo duela. Nik badut iritzi argia. Bota. Esango nuke Soul Bandek egingo duela euskal artistaren batekin batera. Bai, badu nola biteko zentzua, Soul Band dagoeneko. Bide batez, aipatu nun uste dut honetan dola gutxea, hauek da, dagoeneko Euskal Herrian bidez derengo zer beti ez dela komen, bueno, Hernanin bizi dira. Hernanin, bai, leku ederra bizitzeko bide batez. Baina, bai, ez dago gaizki botata, zaloa. Izan leke, egia esan... Baina... Zein uste duzuzuk, goi? Akaso pentsatzen dute Azurmendirekin zer ikusia eukidezaken zeo zei zaitekela baita. Idoia? Ez, pentsalaria. Pentsalaria. Eska. A ber, pues, kantua artista Azurmendi. Helduko zaio berari ere garaia. Lander, zida zure porra. Nik eruke jakingo esaten nork egingoen aurtengo bestia. Ni egia esan, Zaloraren aldetik adosago nago, Zalorak esan duenarekin, zuk esan dezuenarekin baino egia esan, baina hemen bronkari gabe, ez dut inenko ez da nahi. Bueno, gauza bat, gero, ibilbidearen berri izango dugu ibilbide osoaren berri. Hori berandu xeago, izaten da hori. Bai, baina ezak baki atarratzetik, nire guztien zait pentsatzea nondik abiatuken, ze atarratzetik abiatzen baldin bada zer egingo du lehenengo. Ipar Euskal Herrian ibiliko da gora eta bera, edo azken urtetan bezala abiatu, Ipar Euskal Herrian lehenengo egunean egon, baina atarratze bakigu, Nafarrorekiko mugatik gertu dagoela, Larrain, okerrezuan nago ez dago bertatik oso urrun, Aezkoan sartzeko pasabide naturaletako bat, nik uste dut alako zoz izango dela. Nafarroan sart, eske... Edo zer izan daiteke, gero izaten ditu horrelako sorpresak, inoiz gertatu zaigu. Gipuzkoan sartuko da ez dakik zein egunetan, orduan Donostiatik ez, eta agian da, lehengo sartzen da Gipuzkoan, inguratzen du Donostia, eta gero doa ez dakin ora, eta azken aurreko egunean. Nei gauza horiek usain zaizkit, bakizu, teorien pasatzen zure herri ondotikan, baina ez da pasatzen, eta gero zure herritikan, eta kasu honetan pasearen eredua zari naiz, normalean, gaueko 7:00 pasatzen da, hori Donostian sartzeko beti ordu honetan, aproposetan, baina guri beti autokoten zego egiko. Hori da magikoagoa. Ez da, niri gehien gustatzen zaidana da. Nik uste dut azkeneko edizien pasean txon korrika izutu genula. Zer gaueko 12 kaldera helduzian, eta... Mozkor. Ez, jendeak segulako azekan hori egia da, baina ezak, beste herri batzutan ez dut ikusi, eta egia esan zentzua zekan ez ikustea, hauei okurritu zitzaielako, nire erkidei okurritu zitzaielako, alako pasio luze bat egin, korrikari ongitorri emateko bengalekin. Guk ere egiten dugu hori lekeitean. Bikaina, arnasteko eta umeak ez izutzeko. Arrauntaldekoek eramaten dute, izuntzakoek eramaten dituzte bengala gure kasuan, beraz. Eta arrauntaldekoek eramaten horre baino kirolariago. Baina, bueno. Bai. Ni gustatzen zait pila bat ikustea eta gero egitea apur bat ez, rekopilatorioa, korrikan egon diren momentutxo, momentikos, esaten dena. Egoten dira kriston politak, eta urtero gainera egoten da bat mediatikoagoa izaten dena, izan zen modura Irunetik eta Hendaiara arteko zubia pasatzea, edo edo edurtzan, eta atera behar izan zutela furgoneta denen artean, eta baina izango dugu, honen berri ere, urrengo hilabeteetan, momentuz porra, Egoik, Azurmendirekin zer ikusia duen zerbait, Jose, Azurmendirekin idoia ez, Jose, Landerrek ez du iritzi argerik, Ni zurekin nago, Zaloa, zurekin nago, zuk esan dezunarekin. Landerretanik, Soul Band eta euskal artistaren bat, urrengo asteetan, jendea tertuliera batuala joango gara, batzen ere, porra honetara. Goizeko 7 eta 18 minutu dira, Iker Gurrutxagaren tartea, entzun dezakegun? Egunon entzule, egunon ekipo zer moduz, atzo ekarri bat eman zegoen Egoik ez da honen ez dut ikasi esan dira. Batez ere ez dut ikasi, ez dudalako hankik sartu nahi,
dudarik, ez dudan hizkuntza batean, gauzak gaizki esaten hasi eta kaso hori. Ez zerbait esan nahi eta kontrako esaten bukatuko dudalako. Tira, bat ez haize, goize, bortitza eta uria bapatean, hau ere, gutxi espero genezaken azaroaren 14 batean. Eta gutxi espero genezakena da, bihar gertatuko dena, eta bihar gertatuko da. Euskal selekzioak eta Palestinak elkarren artean jokatuko dutela. Bueno, baizue, bihar San Mamestik izango gara zuzenean. Dagoeneko aipatu dugu 1000 aldiz, baina ez gara aspertuko esatez hori. 8:40 ekingo diogu kontakizunari. Eta bueno, goiz xamar joatekotan gaude lantaldekoak, giroa ere nahi dugulako, ez, sumatu, ikusi, sentitu zer gertatuko den biharko egun berezi horretan. Hortaz, naiz irratitik jarraitu gaitzazue, badakizue, badagoela modurik zera entzuteko ere. Streaming bidez entzuteko ere, hortaz, aitzakiarik ez dago, bihar gurean entzuteko Euskal Herriak eta Palestinak elkarrekin jokatuko duten partida hori. Horrela kontuak, gure gandean, izuei gandean, guerdian, amarietan, lentxago hasita, gutxi edo, emakumen derbi ere izango dugula. Eta zera, arratsaldez, lautarreko finala ere bai. Haze asteburu kirolistikoa. Kultura nahiko ez duenen ematen kirola ere hor daukagu. Eta bide batez, Gorka Urbizuren kontzertuko kronika naizen. Zer gehiago nahi duzu? Gauean musikarian izango dugula. Horrein ahaztu zait, nor izango dugun, burutik taldekoak izango ditugu. Hala, asteburu hon. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira, sutea piztu da Hondarribiko Iger Lurmutur inguruan. Fuera, sacar los coches rápido. Venga, fuera. Hego-haizearen indarraren ondorioz, goizeko 6 pasatxo piztu den suteak indar hartu eta zabaltzen joan da, Hondartza inguruko etxetara gerturatuz, bizilagunek autoak atera dituzte eta eremutik joan dira, suak bertaranzko norantza hartu ostean esan dugun moduan. Suhiltzaileak dagoeneko bertan daude, baina ez daukagu bestelako xetasunik oraingoz behintzat. EAJ eta PSek, PP eta Voxekin batera, lanbidarteko gutxieneko soldata erabakitzeko herri ekimen legegile eztabaidatzeari uko egin diote, ekimenak 128.485 sinadura izan arren. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, pentsiodunen herri ekimen legegilearekin gertatu zen moduan ez da eztabaidarik egon. EH Bilduz gain, beste norbaitek parte hartu nahi du? Ez. Islari bakarreko eztabaida izan da, soilik Euskal Herria Bilduko Peio Otxandianok hartu du hitza. Bakarrik utzi izana deitoratu du. Uko egin zitzaion gaur egingo den bezala, bakarrik utzi bainaiz, bai gaituzue eztabaida hontan. Gaur hemen ez dago eztabaidarik, talde parlamentario guztiok erabaki duzuelako ona ez jaistea honen inguruan eztabaidatzea. Ez eztabaida parlamentariorik egongo. Gero botoen azalpena segurazki etorriko dira eskerrak. Eskerrak, zuen borroka gure borroka da,
Baina, begira, ateak itxita dauzkazu eta hartu zuen tramankuluak eta hurrengo batera arte. Eta Euskara Gara lelopean, korrikaren 24. edizioa atarratzetik abiatuko da 2026ko martxoaren 19 eta Bilbon bukatu 11 egun beranduago martxoaren 29an 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herria gurutzatuz Euskararen aldeko lasterketa erraldoiak gau eta egun gelditu gabe. Martxoaren 19an abiatuko gara atarratzetik eta 11 egun eta 10 gau geroago Bilbora iritziko gara martxoaren 29an. Edizio honetako omendua herrigora izango da Nafarroako hegoaldean euskara bultzatzeko sortu zen eta auzolana oinarri duen herri ekimena. Gaurkotasun politikoari helduta berriro ere esango dugu, Mandani New Yorkeko alkate berri ardatzartuta edota ustelkeriari men eginik gabe, Maria Txibite lehendakariak patxada zartu du politika orokorrari buruzko eztabaida. Aurrekontuak EH Bildurekin lotuak dauzkanez, hitzartzea bizikidetzaren kalitatea, etxe bizitza eta elkar bizitzan kokatu ditu. UPN, PP eta Vox aldiz, Berateko obrak eta Santos Zerdan izan dituzte aipagai nagusi. Nafarroaren egoerari buruzko eztabaida Maria Txibiteren hitzaldiarekin hasi da eta aurrekoetan bezala autokonplazientzia puntu bat izan du. Lehendakariak defendatu du lurraldea aurrebidearen gotorleku bihurtu dela eta eskuin muturraren gorakadaren aurrean eusten ari zaiola. Este potente escenario económico, industrial, innovador y de empleo contribuye a que seamos también una de las regiones con menor tasa de pobreza. Bestalde, Bingen Zupiriak gezurra esan du Palestinarekin elkartasuna eta Juliganek Euskal Selekzioa Palestina partiduaren atarikoan antolatu duten kale jiraz. Edanbideen bitartez izan dugu bere berri eta gure futbol eta saskibaloi klub nagusien muturreko zaleek konbokatutako manifestaldi bat da. Segurtasun sailarekin kontsulta egin ostean honek naizi jakinarazi dio sailburuak ez zuela erregistroaren berri. Palestinarekin elkartasuna taldeak gezurretan ibiltzea egotzi dio Bingen Zupiria sailburuari. Eta jokatu behar zen etzen partidua, galdu du Baskoniak. Baskoniak galdu egin du 89-93 Maccabi Tel Aviven aurka. Gasteiztarrek oparitu egin dute Belgradon jokatu den partiduko lehen zatia eta naiz eta atsedenaren ostean berdinketa lortu duten erreboten trinkotasunik ezak berriro eraman ditu porrotera. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez bada nabarmentzeko jazueraren bat? Hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda A8 errepidean 111 kilometroan Basaurin Irungo norantzan autopilaketak daude 9 kilometrotako autopilaketak daude momentu honetan Pegi. Eguraldiari dagokienez esango dugu, temperaturak beroak direla hego-haizearen ondorioz hori bai, balitek ere euri zaparradaren bat edo beste izatea. Ikerri Barruzea. Giro nahasiarekin hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei dezente agertuko da zerua estalirik egongo da eta mendebaldetik ekialdera goizean zehar zaparrada txiki batzuk pasako dira. Oso euri gutxi izango da eta uskeria botako du, baina goizean zertxoet bustiko du, hala ere eguerdirako atertu egingo du eta arratsalde partean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko direnez, egunaren bigarren zatia argiagoa izango da. Gaualdera berriro ere hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego-haizea ibiliko da, goiz partean oraindik zakar, baina orduak aurrera eginala indarra galduko du, eta temperatura minimoek oraindik goraka jarrituko dutenez goiza benetan epela izango da. Minimoak 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz zertxoet bera ingo dute, herriberan izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean temperatura freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Egoi Belategi teknikan, gaurkoa azaroak 14 da, ostirala.
Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSE Euskadiko Ezkerrak PP eta Voxekin batera lanbidarteko gutxieneko soldata erabakitzeko herri ekimen legegilea eztabaidatzeari uko egin diote. Ekimenak 128.495 sinadura izan arren. Ela, La, BSE, Kasteila, Siru eta Etxalde sindikatuek langileen estatutua eraldatzeko ekimena eraman dute Gasteizko legebiltzarrera. Bertan jasoa zegoen Euskal Autonomia Erkidegoko Parlamentuak proposamen legegilea eskainiko ziola Espainiar Gortei langileen estatutu eraldatu eta lanbidarteko gutxieneko soldata autonomi erkidegoek erabaki dezaten. Pentsiodunen herri ekimen legegilearekin gertatu moduan ez da eztabaidarik egon. EH Bilduz gain, beste norbaitek parte hartu nahi du? Ez. Baizlari bakarreko eztabaida izan da, soilik EH Bilduko Pello Txandianok hartu ditza, bakarrik utzi izana deitoratu du. Parlamentuan bertan eztabaidatzeari uko egin zitzaion gaur egingo den bezala, bakarrik utzi bainaiz, bai gaituzue eztabaida hontan. Gaur hemen ez dago eztabaidarik, talde parlamentario guztiok erabaki duzuelako, ona ez jaistea, honen inguruan eztabaidatzea. Ez eztabaida parlamentariorik egongo. Gero botoen azalpena segurazki etorriko dira eskerrak. Eskerrak, zuen borroka gure borroka da, baina, ateak itxita dauzkazu eta hartu zuen tramankuluak eta hurrengo batera arte. Herri ekimen legegaileak EH Bildu eta Sumarren aldeko botoak izan ditu bakarrik, aurka egin dute EAJ, PSE, PP eta Voxek ekimenari ateak itxi ostean hartu dute hitza aurka bozkatu duten alderdiek eta Jon Hernandez Sumarreko legebiltzarkideak. Sindikatuek aldarrikatu dute herri ekimen legegaileak politika publikoetan eragiteko baliabideak direla, hala ere, eztabaidari uko egitea erabaki larritzat jo dute. Eztabaida ukatzea, erabaki larri badala, erabaki antidemokratikoa dala. Herri ekimen legegile honen eztabaida ukatzea, autogobernuari uko egitea eta legea tramitera ez onartzea, astakeri bat litzateke, iruzur demokratikoa. Ekimenarekiko kontrako ikuspuntuan bat egin arren, EAJ eta PSeko Markel Aranburu eta Ekainriko legebiltzarkidek argudio ezberdinak azaleratu dituzte. Jeltzaleen ustetan, helduko da lanbidarteko gutxieneko soldata propioa, sozialistentzat, hau ez da ideia ona. Berandu baino lehen, Euskadin gutxieneko soldata adostu propio bat izango dugu. Permitir que cada comunidad autónoma pueda determinar la cuantía de su salario mínimo en su territorio supondría por sí mismo abandonar el mínimo común de protección y abrir la vía a una competencia insolidaria, fomentando diferencias injustas y peligrosas entre trabajadores de distintas zonas de España. Eta Resistentziaren soinu banda Euskal Herriko Unibertsitatera heldu da, Sol Band musika taldearen bitartez kontzertu eskaini dute Palestinako selekzioa eta unibertsitateko kidentzat. Musika taldeko kideek beraien bizipenen zein taldearen sorreraren berri eman dute. Gazan jaio eta hazi dira kide guztiak, genozidioaren ondoriozko errefuxiatuak dira egun. Azaldu dutenez, musikak elkartu zien lagun taldea dira. Beraien helburua da, beraien artean ez daudenean, ahotsa aldarrikatzea eta Palestina odol eta minatik harago aurkeztea. Eta Bingen Zupiriak gezurra esan du Palestinarekin elkartasuna eta juliganek Euskal Selekzioa Palestina partiduaren atarikoan antolatu duten kalejiraz. Sailburuak baieztatu du, ez dagoela baimenik, segurtasun sailak naizi kontrakoa adiraziarren. Palestinarekin elkartasuna taldeak gezurretan ibiltzea egotzi dio Bingen Zupiria sailburuari, honek kalejira komunikatu gabe dagoela jakinarazi ostean. Edanbideen bitartez izan dugu bere berri, eta gure futbol eta saskibaloi klub nagusien muturreko zaleek konbokatutako manifestaldi bat da. Palestinarekin elkartasuna taldeak adierazpen hauek argudiatu ditu segurtasun sailarekin kontsulta ekin ostean, honek naizi jakinarazi dio sailburuak ez zuela erregistroaren berri. Eta bizeko 8 eta 12 direla Nafarroan kokatu beharra dugu. Mandani, New Yorkeko alkate berria ardatz hartuta eta ustelkeriari aipamenik egin gabe Maria Txibita lehendakariak patxada sartu du politika orokorrari buruzko eztabaida. Aurrekontuak EH Bildurekin lotuak dituenez, hitzartzea bizitzaren kalitatea etxe bizitza ala elkar bizitzan kokatu du. UPN, PP eta Voxek aldiz, Belateko obrak eta Santos Zerdan izan dituzte aipagai. Itxasolean.
Nafarroaren egoerari buruzko eztabaida Maria Txibiteren hitzaldiarekin hasi da eta aurrekoetan bezala autokonplazentzia puntu bat izan du. Lehendakariak defendatu du lurraldea aurrerabidearen gotorleku bihurtu dela eta eskuin muturraren gorakadaren aurrean eusten ari zaiola. Este potente escenario económico, industrial, innovador y de empleo contribuye a que seamos también una de las regiones con menor tasa de pobreza. Txibitek Zoran Mamdani New Yorkeko alkate berriak piztu duen fenomenora igotzeko baliatu du aukera, bere garaipena aipatu eta bigarren aipamena etxebizitzarekin lotutako blokea jorratzean egin du. Nafarroak aplikatzen duen zonalde tentsionatuen politika beste herrialde eta hiri handi batzuk jarraitzen ari diren bidea dela esan duenean. New Yorkeko alkate berria adibide gisa erabiliz. Gaurkotasunezko gaiei dagokienez, Txibitek esan du BSH-ek Zaragozan duen lantegi handitzeko inbertitzen ari dela Nafarroan duen fabrika enplegu erregulazio espediente bat aplikatuz itxi ondoren. Gobernuak multinazionalaren aurkako neurri legalak hartzeko aukera iradoki du lehendakariak. Belateko lanen gai arantzatsuari bi une desberdinetan heldu dio azpiegiturak aztertzean gogorarazi du bikoiztea beharrezkoa zela tunelak ez zuelako Europako araudia betetzen 2004tik. Eta hobekuntza hori N121ako beste eskuhartze batzuei gehitu behar zaiela hala nola Belate eta Almando Zarteko tarteari. Los propios técnicos de la mesa de Belate, que ya han pasado por ella, lo han dicho con claridad. Nadie ha dado instrucciones políticas, nadie les ha influido en sus votaciones. Los técnicos de Belate, mayoría en la mesa, han coincidido en lo ordinario del procedimiento. Ikerketa batzordean sartuta Txibitek esan du orain arte ikusitakoak erakusten duela kontratazio mahaiko kidei inork ez diela jarraibide politikorik eman bozketak aldazitzaten. A pesar de todas las acusaciones vertidas contra el gobierno y contra mí, no hay corrupción en este gobierno. Gobernu zintzoa gara. Bere diskurtsoaren beste ardatzetako bat bizikidetzarekin zerikusia duena izan da. Bere burua elkarrizketaren eta topaketaren defendatzaile gisa aurkeztu du belaunaldiak, nazionalitateak, Nafarroako eremu batzuk eta beste batzuk aurrez aurre jarri nahi dituenaren aurrean. Erantzunak askotarikoak izan dira, Geroa Baitik Pablo Azkona, EH Bildutik Mikel Zabaleta eta UPNetik Javier Esparza. Ados gaude Txibite presidentearekin, egonkortasuna oso importantea da. Ez da aski eustea. Nafarroak aurrera egin behar du. Estar en el debate del Estado de la Comunidad y no mencionar en todo el discurso a Santos Cerdán la incrimina, señora Txibite. Eta Arartekoak berriz, ofiziozko ikerketa zabaldu du Lakuako Segurtasun Sailak atxilotuen jatorri geografikoa prentsabarretan sartzeko erabakia hartu ostean. Bingen Zupiria sailburuak berak onartu zuen Partidu Popularrak eta Voxek Eusko Legebiltzarrean egindako presio izugarriaren ondorio dela erabakia. Ha habido una presión tremenda por parte de Vox y del Partido Popular en el Parlamento Vasco para que facilitemos la nacionalidad de las personas que son investigadas o detenidas por delinquir. Oraingoz, Bozento taldeko egunkariek ostegun honetan adierazi dutenez, Arartekoak ofizialki galdetu dio Lakuako gobernuari irizpide aldatu duen eta arrazoiak zeintzuk diren 2011an erakundeak berariaz gomendatzen zuen nazionalitateari buruzko aipamenak saihestea, informazio osoa ulertzeko beharrezkoak ez badira. Izan ere, datu horiek haien gaineko estereotipoak eta gizarte aurreiritziak indartzeko erabiltzen dira. Goizek. Oianak kukurukuz, ozenkiok kikirrikuz. Eta goizeko 8:06 direla, esango dugu, Atarratzetik Bilbora euskarak denok bilgaitzakeela aldarrikatuko du 24. korrikak. Herrigora izango da edizio honetako mendu eta euskara gara lelopean egingo da korrika, martxoaren 19tik 29-ra. 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herria gurutzatuz euskararen aldeko lasterketa erraldoiak gau eta egun gelditu gabe. Ane Elordi korrikaren koordinatzailea. Martxoaren 19an abiatuko gara Atarratzetik eta 11 egun eta 10 gau geroago Bilbora iritsiko gara martxoaren 29an.
Edizio honetako omendua herrigora izango da, korrikak aitortza egin nahi dio orain arte jorratu duen bideari, euskaratik, euskararentzat eta euskaraz lanean ari den ekimen herritarrari egin duen eta egiten ari den lanagatik. Korrika aplikazioa martxan daia da eta petoak eskuragai daude dagoeneko. Oraingo honetan segurtasun banda koloretsu bat eramango dute, gauez segurtasunez korrika egin ahal izateko. Korrika kulturala ere abian izango da laster. Azaroaren 19an Donostiako Antzokizarrean estreinatuko den eta ondoren hainbat herri bisitatuko dituen kaka antzeslanarekin hasita. Goiz honetan, goizeko 9 eta 4 aurrera gurekin izango dugu, Han Elordi korrikaren koordinatzailea. Kontu ekonomikoi dagokienez esango dugu, emakumezko langile bat oso larri zauritu zela eren egun, Bilboko portuan lanean ari zela, ondea makina batek harrapatuta. Ela sindikatuak salatu duenez, lan ez beharra pasaden asteartean gertatu zen eta VCL enpresako langilea pala eta auto batean artean harrapatuta geratu zen. Aire zabalean azten diren hegazti guztiak giltzapean mantentzea agindu du Espainiar gobernuak hegazti gripeak eragindako kutsatzea prebenitzeko eta kontrolatzeko. Ostegun honetan estatuko aldizkari ofizialean argitaratutako agindu batean gobernuak ezarri du aire zabaleko hegazti aztegiak konfinatzea dauden edozein hazkuntza metodotan ustiategi ekologikoetan eta autokontsumorako ustiategietan barne edo arrautzak edo haragia azken kontsumitzaileari zuzenean saltzeko ekoizten direnetan. Horrela, debekatuta egongo da, etxeko hegaztiak eta gatibu dauden beste hegazti batzuk haztea eta aire zabalean mantentzea. Etxaldea konfinatu ezin denean, agintariek baimena eman ahal izango dute txoritekiko oihalak edo basa hegaztiak sartzea eragozten duen, beste edozein gailu jartzeko, beti ere hegaztiak instalazioen barruan edo basa hegaztiak iristea eta etxeko hegaztientzako elikagaiak edo ura ukitzea eragozten duen, babesleku batean elikatzen badira. Bestalde, aipatuko dugu berritzea ere, etorriko zaiola Donostiako bretxa merkatuari, birmoldak eta aurrera eramateko lizitazio berri bat onartuta, 11,7 milioi euroko inbertsia aurreikusi dute, 37 postu izango dituen merkatuarentzat. Denbora luzez proiektua geldi egon ostean, merkatua 2026ko udazkenean zabalduko dute, baserritarren postuak arrandegi eraikinaren barnean egongo dira eta merkatu tradizionaleko 25 foku postu finko izango ditu. Arategiak, arrandegiak, frutadendak eta beste produktu batzuenak. Eta goizeko 8 eta 20 direla, nazioartera begira jarri beharra dugu, Europar Batasuneko fiskalaren arabera, Kataluniako prozesari lotutako amnistia legeak ez du Europako zuzenbidearen aurkako inolako urraketarik suposatzen eta zehazki aipatu du ezin dela autoamnistia gisa definitu. Normalean fiskalak ebatzitakoa errespetatzen du ostera. Europar Batasuneko justizia auzitegiak. Lander Martínez, egunon. Egunon pegi, egunon entzule. Prozesean zigortutako buruzagi politiko katalaren aldeko epaia da den Spilman, Europar Batasuneko abokatu nagusiarentzat, praktikan fiskal lanak betetzen dituena. Era berean, amnistia salatu zuten alderdi eta eragileen kontrako epaiarria da. Europar Batasuneko abokatu nagusiaren arabera, amnistia legea ezin delako autoriteritzat dio, baizik eta demokrazia pluralista batean izapideatutako prozedura parlamentario baten emaitza bezala. Gaineratu du, erakunde honek legearen aplikazioa epaien kontrolpean dagoela eta ez duela helburu politikari independentista kataluniarrentzako zigorrik gabeko egoerarik sortzea. Amnistia legeak ez du eskubideen urraketa larrik ekarri, adan nola eta Spilmanen arabera, helburu bakarra du, egoera politiko eta instituzional berezi bati irtenbidea ematea eta normaltasun instituzionala berreskuratzea. Eskuineko sektore batasun zalentzat ez ezik, ebazpen honek kolpeo bat suposatzen du ere Europako batzordearentzat. Erakunde honetako abokatuak publikoki aurreratu baitzuen ez zirudiela Europar Batasuneko fiskalak amnistia legezkotzat joko zuenik. Iradokiz, amnistiaren helburu bakarra Pedro Sánchezen inbestidura ahalbidetzea zela. Europar Batasuneko fiskalaren ebazpenak ez dira lotesleak, baina Europako justizia auzitegiak askotan jarraitzen ditu abokatu nagusiaren ondorioak. Ikusi beharko dugu datozen hilabeteetan zein den azken epaia. Bien bitartean, Katalunian erreakzioak berehala iritsi dira. És un dictamen clar, és un dictamen nítid que no admet cap mena de dubtes, no? Per nosaltres és un petit pas processal, però entendran que per Junts per Catalunya és un gran pas pel retorn dels nostres exiliats i per l'aplicació ja definitivament a tothom que se la mereix de la llei d'amnistia.
Jordi Turull, Jultzeko idazkariren nagusiak azaldu du ebazpena argia dela, eta Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak erabakitzen duenaren zein gertuago dagoela oraindik erbestean direnen itzulera. Yo entiendo que sí. Una vez que bueno, a ver, la audiencia, el TJUE tiene que confirmarlo, y una vez que lo confirme el TJUE, ¿qué va a seguir haciendo el Tribunal Supremo? ¿Van a ir al Tribunal de la Rota? ¿Van a ir al Vaticano? ¿A dónde van a ir a seguir pidiendo explicaciones para no aplicar la ley? Hain zuzen, Gonzalo Boye, Puigdemonen abokatuak, RAC bat irratian adierazi du epaitegiak fiskalaren iritzi berbera berresten badu, Bruselan dagoen presidentoiari izultzen utzi beharko diotela. Espainiako Auzitegi Gorenak ez baitu legezko traba gehiagorik jartzeko argudiorik. Tot això ja ho sabíem i, de fet, fa molts anys, des del principi, que sabíem que mai no hi havia hagut malversació, que mai no hi havia hagut rebel·lió, que mai no hi havia hagut cap de les acusacions que han justificat aquesta persecució. Oriol Junquerasek berriz ebazpena txalotu du, esanez hasieratik argi zegoela berretsi duelako Europar Batasunak. Eta lehenbiziko aldiz Espainian, ministroiren Rodolfo Martín Villa eta Daniel Aroka Rey polizia izandakoa deklaratzera deitu dituzte Eldako auzitegian, Teofilo Del Valle gazteren tiroketanren bueltan duten erantzukizuna ikertzeko. Del Valle 20 urteko langilea zen eta 1976ko otsailaren 24an hil zuten Elda hirian, orduko polizia armatuak greba batean egindako tiroketan. Argentinako kereiaren aldeko estatu koordinatzailearen deialdian, biktimaen anaiak, Jose Antonio Del Valle, adierazi du zitazio hauek argi bat direla urte luzetako impunitatearen ondoren eta justizia lortzeko itxaropena ematen dutela. Elda hiriko lehen instantzia eta instrukziozko lehenengo auzitegiak joan den urtean onartu zuen Del Valle familiaren salaketa, Daniel Aroka del Rey poliziarekin eta garaiko polizia armadaren agintariekin, baita ardura politikoa zuten pertsonaiekin. Martin Villa barne. Aroka del Rey azaroaren 17an deklaratuko du, eta Martin Villak 2 egun geroago, biek bideokonferentzia bidez, Albacete eta Madrileko auzitegietatik. Jacinto Lara abokatuaren arabera, hau Espainian lehen aldiz gertatu da, eta instrukzio fase honen bultzada nagusia dela uste dute. Manuel de Juanen gidaritzapean, egineko dokumental baten ikerketak frogak eta argazkiak aurkitu ditu, eta bertan frogatzen da Del Valle atzetik 6 tiro jaso zituela eta Daniel Aroka del Reyek egindakoak direla. Familiak salaketa aurkeztu zuen, orain urte ezkutuan egon ziren egiaztapen horiek argitara ekartzeko. Eta bestalde 53 egunez iraunduen Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren itxiera bukatu da. Donald Trump presidenteak berrirekiera federala agintzen duen ebazpena sinatu du, beretzat garaipen ukaezina da ia kontzesiorik gabe egin lortu baitu alderdiko batasuna apurtu duen 8 senatari demokraten botoak. Milioika Estatu Batuarrek zailago izango dute osasun pribaturako sarbidea akordionen ondorioz. Bai, hilabete eta erdiz, etxean egon diren funtzionario federalaek lanera itzuli dira, parke nazionalak ere zabaltzen ari dira eta aireportuak ohiko erritmoa berreskuratuko dute datozen egun edo asteotan. Momentuz, urtarrilaren amaierara arte mantenduko da martxan administrazioa eta ordurako akordio berri batera heldu beharko dira, itxiera berri bat saihesteko. Today we're sending a clear message that we will never give in to extortion, because that's what it was. They tried to extort, the Democrats tried to extort our country. Trumpek oso garaipen handia izan dela bere gobernuarentzat eta shutdown edo itxieran zehar erakutsi duten bezala ez dutela sekula kanpoko presioi men egingo esan du. Izan ere, krisi honen irabazle nagusia Trumpen administrazioa izan da, kontzesio handirik egin gabe bere helburua lortu duelako eta bide batez, barne krisi sakona eragin du demokraten artean. 8 izan dira alderdiko batasuna apurtu duten senatari demokratak, Chuck Schumer buru. We'd like to offer a simple proposal that would reopen the government and extend the ACA premium tax. Schumer alderdiko buruzagi historikoetako bat da, demokraten senatuko burua eta sektore kontserbadore eta kapitalista kokatu dena. Duela astebete eman zuen amore berak eta iragarri demokrateen artean, senatari gutxi batzuk prest duela Trumpekin behin-behineko akordio bat izteko eta ostera osasuna seguru pribatuen kostuak murrizteko negozio bat ekiteko. Urte amaieran, errenta baxuko milioika laguni osasuna asegurako amaituko zaizkien laguntzak berritzea eskatzen zuten demokratek. Gobernua irekitzea albidetu duten senatariek lortu duten gauza bakarra da abenduan gaia aztertzeko akordioa. Proposamenak aurrera egiteko bermerik gabe, alegia Ameriketako Estatu Batuetako herritar zaurgarrienen osasun arretat dagoela jokoan. I think what is so important for folks to understand is that this problem is bigger than one person, and it actually is bigger than the minority leader in the Senate. I'm really more alarmed
then it appears the 8 members. Alderdi demokratan matxinada erabatekoa da, eta sektore progresistena Schumer kargutik kentzeko ari da eskatzen jada. Zentzu horretan mintzatu dira besteak beste Alexandria Ocasio-Cortez, New Yorkeko kongresista, eta Gavin Newsom, Kaliforniako gobernadorea. Egiari zor, 8 senatari hauen erabakiak, erabat desitxuratu du alderdi demokrataren superaldiaz. Hilabetez joko politikotik kanpo izan ostean, Zoran Madanik irabazi zituen duela 2 aste hauteskundeak New Yorken, eta demokratek irabazi zituzten ere estatu hauteskundeak New Jerseyn eta Virginian. Ameriketako estatu batuetan jarraitu beharra dugu, Epstein Trumpekin lotzen duten dokumentuak argitara ateratzea eskatu bai dute estatu batuetako kongresukide demokratek, 20.000 bat dokumentuetaz mintzo dira, eta oraindik ezkutuan dauden gainontzekoak ere plazaratzeko eskatu dute. Badakit Donald Trump zeinen zikina den, dio Epsteinek idatzitako mezuetako batek. Beste batean, Donald Trump presidenteak kargutik bota dezakela ziurtaratzen du. New Yorkeko handikia erasotzaile pederasta izan zen luzaz, eta pertsona aberats eta boteretsu asko zinguratuta izan zen. Donald Trump gertuko lagun izan Epsteinek bere buruaz beste egin zuen New Yorkeko segurtasun handiko espetxe batean 2019an teorian, zaintza berezipean zegoenean. Don't care about the victims in these cases. They care about trying to score political points against President Trump, as we have of course seen with this government shutdown. Caroline Levitt etxezuriko bozeramailea berriz ere oso haserre agertu da gaiaz galetu diotenean, eta berretsi du alderdi demokraten interesa ez direla biktimak Donald Trumpek gobernuari kalte egitea baizik. Kirol aria naiz irratian. Eta Baskoniak jokatu beharretzen partida galdu du, 89-63 Maccabi Tel Aviven aurka, gasteiztarrek oparitu egin dute Belgradon jokatuko partidako lehenbiziko zatia, naiz eta atsedenaldiaren ostean berdinketa lortu duten erreboten trinkotasunik ezak berriro eraman porrotera. Komeni izaten da, kirola ere testu inguruan jartzea. Israelek estatu palestinarra eta baita bere jokalariak ere zatitu eta txikitu ditu, horren erakusgarri besteak beste partidu bidaia eta txapelketartean jokalariak duten aldartea. Gogora ekarri behar da ere, gaur taldean parte hartzen ez duten jokalarien zati handi batek, alanora Lorenzo Brownek, Wade Baldwinek eta Josh Nebok, muturra okertu zutela bere fitxaren zati bat Israelen alegin belikorako atxiki behar zutela jakitean. Baskerrak Maccabiren aldeko inguru presioak diztira egin duen. Saski Baskoniak ondo erakutsi izan du orain dela gutxi, etxean 4 partida jarraian jokatu eta gero badakiela defendatzen, baina etxetik irten eta berriz jauzi da ohitura txarretan edo berdinetan. Lehen erdia oparitu egin du 53 puntu sartuz, eta atsedenaldiaren ostean defentsan hobera egin badu ere, defentsako errebotea isterakoan trinkotasunik ez du izan, naiz eta une batean berdinketa lortzeko gai izan den, beste porrot bat eraman du etxera talde gasteiztarrak. Euroligak gizatasun pixkat erakutsi izango balu, guztiz saiesgarria litzateke Maccabiren aurka jokatzea ostegun honetako porrota bezain beste. Informazioaren aria naiz irratian. Eta Euskal Herrira itzuliaz esango dugu Iratxe Erreparazen zuzendaritza kreatiboaren eskutik, aurtengo Durangoko azokaren espota kalean da. Nabari da, gertuago dugula Durangoko azoka argia ikusi berri duelako 60. edizio hau iragartzeko balioko duen espotak. Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da. Erritmoa aldatu arren, gelditzen ez den bidea. Batzuetan irmo, besteetan zalantza. Iratxe Erreparatzen zuzendaritzapean ibilbide bat, mugimendu bat egin dugun bidea irudikatzea izan da asmoa, aurtengo edizioaren kartelan hitzek helarazina izan zuten ideia beretik abiatuta. Keinu bakoitzak, hitz bakoitzak, topaketa bakoitzak. Urteetan urrutira begiratu dugu, eta upadak azkartuta, oraindik izendatzen ez genekienaren bila. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Atzera begiratzeko, sostengatu gaituen lurra sentitzeko, egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik. Ibilbidea da, partekatutakoa, bizitakoa.
60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Aurten, abenduaren 5etik 8 bitarte luzatuko da Euskal Kulturaren plaza. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez, Saloa, badugu une honetan nabarmentzeko jazueraren bat? Goiz gora biratsua ari gara izaten, Pegi hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da gaur goizean 8 errepidean Basaurin. Autopilaketa luzeak izan dira 9 kilometrorainokoak, jakin ezazue, istripua amaitu zateman duela trafiko zuzendaritzak, baina autopilaketak mantentzen direla. Eta esango dugu baita ere une honetan, Hondarribiatik Igerreko Lurmuturrera joateko bidea moztua dagoela, baso sute baten ondorioz. Goizeko 6 aldera sutea piztu da, eta sutearen baitan 20 bat etxe bizitza desalojatu dituzte, baita inguruan den kanpina ere, une honetan suak piztua jarraitzen du. 3 kaserna ezberdinetako suhiltzaileak joan dira bertara, eta nola ez esango dugu haizeak indar berezia hartu duela gaurko honetan hego haizearekin, eta horrek ezinbestean goizeko 6etan piztu den sute hori ere auspotu du. Esandakoa beraz, sutea piztua oraindikan Iger Lurmuturrean, 100 kilometroko haizeufa den ondorioz, adi biltzeko sutea izango da. Goizeko 9:25 gutxitara bidean, eguraldiaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Euskal Herriko temperatura beroa da goiz honetan, Gasteizen 13 gradu dauzkagu besterik ez, baina gainontzeko hiriburuetan, Iruñan 16 gradu dauzkagu, hala ere temperatura beroagoak Donostia, Donibane Garazia duta Bilbon, 19 gradu artean, berriz Maule eta Baionan une honetan 21 gradu dauzkagu, baliteke ere, egunak aurrera eginala hainbat zaparra da izatea. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro nahasiarekin hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei dezente agertuko da zeruan, zerua estalirik egongo da, eta mendebaldetik ekialdera goizean zehar zaparrada txiki batzuk pasako dira. Oso euri gutxi izango da eta uskeria botako du, baina goizean zertxoet bustiko du, hala ere eguerdirako atertu egingo du, eta arratsalde partean, erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko direnez, egunaren bigarren zatia argiagoa izango da. Gaualdera berriro ere hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego haizea ibiliko da, goiz partean oraindik zakar, baina orduok aurrera eginala indarra galduko du, eta temperatura minimoek oraindik goraka jarraituko dutenez, goiza benetan epela izango da. Minimoak 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz zertxoet behera ingo dute, herriberan izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia historioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago, ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka, eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, Alkainen! Badator Hernanikomik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Josep Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernanikomik, 4. edizioa aurten.
Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21 eta 22. Antolatzailea, Hernaniko udala. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larunbatetan kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Mapatxa Teatroak sortu berri den euskal konpainiak El lenguaje de las flores estreinatuko du Arriaga antzokian. Unai Izquierdok idatzi eta Getari Etxegaraik zuzendutako lan honek 21. mendeko maitasun harremanak jorratzen ditu, Lorcak Doña Rosita la Soltera lanean zituen ideietan oinarrituta. Gozatu antzerkiaz Ibon Belandiaren zuzeneko musikarekin, azaroaren 20an Arriaga antzokian, El lenguaje de las flores, sarrerak salgai. Santurtzitik etxera, loitzulera itxasontzez, berauniko jarri ondoren, agirre lehendakari, ardo errekak polvorilla, dera lertzeko aski, ez deitu kontrabandista, muga puta honengatik, Guadalupe. No está todo perdido, Odolasco eman deguta, la Virgen denos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, lezo urreiztieta rekalde, pirata udari marino. Derek daukate txokoa, barku txiki honetan, iesi gora eta bera, gauero erbestera, torpedo urdinak saiesten, zenbat jainko guregan, iraultzak itxoen beharko du, beste behin edan, Guadalupe. No está todo perdido, Odolasco eman deguta, la Virgen denos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, lezo urreiztieta rekalde, pirata udari marino. Utopia malan bera, asmatu azken ametsa, Galiziar puta semea, nora baita katzea, antiguoko tunelura, bombardoraz beteta, beste laiete helikopteroz, bombardatzea, Guadalupe. No está todo perdido,
Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu naiz zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5 naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Ia, goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta heldu zaigu goiz honetan hautetxien maila izango denaren tenorera. Gaurko honetan, Donostiako estudioetan dauzkagu, PS Euskadiko Ezkerrako Iñaki Gabarain. Egunon, Iñaki? Eta baita gurekin daukagu, lehen aldiz, Gurutze Etxezabal, EH Bilduko kidea eta Orexako alkateare. Egunon, Gurutze? Egunon. Bueno, ongi etorri ere, naiz irratiko analisi mailetara gogoz. Eta baita ere, Bilboko estudiotan da Ezkerran hitzako Xabier Jimenez, egunon zuri ere? Egunon, bai. Bueno, zuk dagoeneko baduzu ibilbida ikasturte honetako analisi mailan, Iñaki, zuretzat lehenengo aldia, aurten. Aurten bai, hala da bai. Ondo. Gasteizko Askabide klinikari buruz hitz egiten hasi beharra dugu. Honen aurrean elkarretaratzea egiteagatik 21 lagun epaituko dituztelako. Abortuaren aurkako 8 eguneko kontzentrazioak 2022ko irailaren 28tik azaroaren 4 bitartean egin zituzten Askabide klinikaren aurrean. Orduan, epaile batek agindu zuen ezin zirela konzentratu 100 metro baino gutxiagora. Fiskaltzaren ustez zertxapen delitua eman zen eta 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du 21 akusatuentzat haurdunaldia borondatez eteteko eskubidea eta klinikako langileen jarduera oztopatzeagatik. Hala ere, fiskaltzak proposatu du zigor alternatibo gisa gizartearentzako lanak egitea 100 egunez eta 3 urtez klinikara hurbiltzeko debekua ezartzea. Defentsak aboluzioa eskatu du, kontzentrazioek ez zietelako klinikako erabiltzailei eta langilei eragin eta hitzitik otoitz egitera eta pankartak erakustera mugatu zirela dio adierazpen askatasuna erabiliz. Bain zuzen, kasu honetaz gehiago jakiteko gurekin daukagu. Naroa Iturri, Donostiako Askabide klinikako zuzendaria. Egunon, Naroa? Naroa, egunon? Egunon. Bueno, ze aurre ikuspen dauzkazu epaiketa honen aurrean?
Beno, aurre ikuspena da, lehenik eta behin badakigu zaila dela, ze legeak ertz asko ditu eta errudun puntu horretara iristea kaso ez da erreixa izango, baina guretzat garrantzitsuena da, lehen aldiz 21 pertsona antiabortista eseri direla epaile baten aurrean. Eta hori ja garaipena da, ezaz, egun gauden gizartean horrelako puntu batetara iristea, ja garaipen bada, lehenengo aldiz Europan hau gertatzen dena, eta denak horri begira gaude, ez gu bakarrikan, baizik estatu guztian eta ere bai, beste klinika guztiak eta begira gaude, eta emakume guztiak. Hain zuzen, kasuaren bereizgarrietako bat da, 21 lagun batera elkarriz epaituko dituztela, mota honetako lehenbiziko epaiketa izango da, esan duzun moduan, badu honek eragin propioren bat, edo aurrerantzean etor daitezken epaiketetarako oinarri bat izan daiteke? Bai, noski, azken finean hori da, ezta? Lehen aldia da hau gertatzen dela, orain arte, histori guztia hau hasi izan lege aldaketarekin batera, 22an legea aldatzen da edo berritzen da, eta lege hortan jartzen duna da, koakzioak egiten badituzte, salatu daitezkela ordura arte bakarrekan, emakumeek, pazientek, tenaldi egin zuen batek salatu zezaken, noski, hori oso zaila da, emakumeak tesitura hortan jartzea, baina lege aldaketarekin ja kliniketako langileek ere salaketa jar genezaken. Orduan hori da egin genuen bidea. Hasi zianen jarraitzen zutenean lege aldatuta behin, hasi ginen ertzaintzara deitzen, ertzaintzak identifikatzen zituen, horren ondorioz salaketa jartzen genituen, eta salaketa horien ondorioz neurri kautelarrak hartu zituzten, eta urruntze aginduak eman zizkien 21 pertsona horiei. Hori dena, orain dela 3 urte gertatu zen. 3 urte hauetan, 100 metrotara jarri dira, eta orain epaiketa eguna iristen da. Epaiketarekin ze gertatzen da. Guk eskatzen duguna azken finean da. Persona horiek 100 metrotara gutxienez jartzea, ezta? Segurtasun perimetro hori bermatzea hori da gure nahia. 3 urte hauetan 100 metrotara jarri dira, eta ze joinungo arazorik izan. Horrela jarraitu dezala eta bai aurrekariak, ze hau horrela gertatuko balitz, esan dudan bezala, klaro, estatuko beste klinika guztiak ere begira daude, ze lehenengo aldia da, urruntzea agindu batzuk daudela, neurri kautelarrak eman direla, eta epaiketa batetara iristen dela, ezta? Beste estatuko lekuetan ez da iritsi horretara, beraz, ea aurrekaririk lortu daiteken. Eta protestan joan izan direnak mugimendu antolatu baten parte dira? Bai, hori da, hori garrantzitsua da esatea, daude 40 días por la vida, izeneko talde ultrakatoliko bateko kideak dira. Talde hau sortuta dago orain dela urte asko, Amerikar Estatu Batutan, eta hortik dator, eta Estatu Espainolean ere badu indarra, Estatu Espainolean beste buru batzuk daude, aski ezagunak direnak, Eliza, alderdi politiko ultrako jendeak, ultraeskuineko jendea, eta horiek dia buruak, eta azken finean daude oso antolatuak, web horri badaukate, jendea bertan sartzen da apuntatzeko txandak egiteko, estatuko iripila bateko izenak daude, eta horra apuntatu zaitezke ze ordutan noiz, eta oso konsigna zehatzak dituzte, web horri horietan eta sare sozialetan gurea bezalako klinikei genozidak deitzen die, hiltzaileak, eta beste 1000 gauza gehiago, eta bereien helburua da klinikak istea, eta bertan emakumeek ez etenaldia egin ahal izatea. Ez da, orduan helburu oso finko bat daukate eta oso orkestatua daude. Horre, ezakit, kasu zehatz honetatik harago beste pertsonekin edo eta agian bestelako kolektibo batzuekin kautelazko neurri horietatik harago egonda 3 urte honetako tartean garaian izan ziren protesta bezalakoak horretari iraino gerturatzen zirenak? Bai, 3 urte hauetan klinika guztietan jarri dira 100 metrotara, bai Donostien kasun, bai Gasteizen kasun, Bilboko kasun 100 metroak ez dituzte errespetatzen, baina, ez dira bintzat atean jartzen. Ondorioz, bereiek jartzen zian, eta egia da lasaitasunez, ze bereiek orain epaiketa honen aurrean defentsa nagusitzat esaten dutena da, erretzatzea ez dela molestatzea.
beraiek badakite, ez dutela soilik errezatzen, baizik eta helburu batekin egiten dute, kartelak daramatzate, emakumeei gauzak esaten diete, guri gauzak izan dizkigute, errosaioakin, besoa gora, esan nahi dut. Ez da errezatzea, eta gainera, legeak dio ezin dela egin, hori koakzioa dela, beraiek esaten dute hori ez dela koakzioa. Beraz, horti diotere ertz txiki horiek ez da, zer izango diran, zer da koakzioa, zer gauza zailak ez da baidatzeko batzutan. Ez ohikoa da pentsatzea, kaso, protesta hauek egon izan direnean, kliniketara joaten ziren pertsonek, oldarkortasuna sentituko zutela, ez da? Bai. A ber, kontutan hartu behar dugu, azken finean, etenaldi bat egitera torren emakume bat, 1000 gauzangatik, etortzen da, ez da munduko egoera errexena, ez dut esaten eta sindrome postaborto eta tonteri guzti horiek alde batetara utzita, ze emakume askorentzat bai ez da batera errexa, beste batzuntar lasaigarria da, 1000 gauzangatik, baina etortzen diran emakume guztiak berdina esaten digute. Batzuk, izugarrizko karga hartu izan dute, persona hauek hor aurrean jarri izan da. Izan ditugu antsietate atakeak, izan ditugu operazioak atzera bota behar emakume batzuk ez direlako bat ere ondo jarri, pentsatu behar dugu emakume batzuk oso katolikoak direla etortzen direnak, eta hor beste realitate badagola, eta epaituak sentitzen direla. Beste emakume batzuk haserretu egin dira, beste emakume batzuk ezin dute ulertu, beste emakume batzuk ezagutzen dute hor jarrian norbait eta ez dutena ikusi izatea. Alegia, azken finean, ez dira hor jarri behar, berdintzait, zergatik eta zelbururekin, beraiek badakit adierazpen askatasuna urtela, baina beste leku batean. Izan da dira, ze emakumeak etenaldiak egiteko, bakarrikan horretarako kliniketara joan daitezke, eta errezatu, edo zin lekutan errezatu dezakete. Hain zuzen, Lenei, azaltzen zenuen moduan horixe bera ere, bada epaiketan aipatuko den elementua, horre aipatzen dutela horre errezatzeak ez duela molestatzen, eta horre zuzenketen bitartez ere lege aldaketa izan zenean 2022 urtean hor batzi behar den elementua bada, hor molestia gondela propioki, ez da? Hori da, ebatzi behar dana. Legeak azken finean, zuekatea zunean lege hau, lehenengo lege horretan, lehenengo borradorean esan dezagun, jarri zuen segurtasun perimetro batean bartzala, molestatzea, ezin zirela gerturatu, ezin zirela jarri, gero lege azken finean, osotasun batean jabukatu zenean, gauza batzuk zituzen hain finko ezarri, eskubide, oinarrizko eskubide batzuk, edo unibertsalak direnak, talka egin zezaketen. Eta orduan gauza batzutan ez ziren gehiagi guzti. Baina, orain gertatzen dena da, mintza segurtasun perimetroa jarri behar duela, eta azaldu behar dutela, zer dan koakzioa? Koakzioa da, klinika baten aurrean jartzea, emakume bati esaten, zer egin behar duen, zerrez, edo laguntza emango dien, edo ez. Nahikoa da, emakumeak ezin gaituzte infantilizatu, emakumeak badakigu etenaldi bat egin behar dugunean zergatik egiten dugun, inorrek ezin digu ezerrez esan ez epaitu, ondorioz, persona horiek perimetro batera egon behar dira. Hain zuzen, adi egongo gera gertatzen denaz, Naroa Iturri, Donostiako Askabide Klinikako zuzendaria, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Zu, mila eskertan izan. 5 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen eta ekarriko dugu aipagaia gure analisi maira. Xabi, zer espero duzu epaiketa honetaz? Bueno, ni bat natorre, aipatu denarekin. Azken batean postekoa da salaketak bide judizial bat topatu izan lehen aldiz, peintzate aurrera pausu bat dalako. Askotan gainera ez delako horrela izan. Gogoratu beharra daukagu gure Ezker Anitza Izquierda Unidako emakumeen eta feminismo arloak orain dela astebete ere pertsona hauen presentzia salatu egin zuela Bilboko klinika baten inguruan, nik ez dut uste 1 metroak betetzen zirenik, euren kartelekin eta udaltzaingoari deitu zietela, eta gaur egun oraindik ere hortik dabizela eta horrek ez duelako biderik egin. Hortaz horrelako barriak izatea positiboak dira. Gero egia da, azken batean tribunaletan gertatzen diren gauzak batzutan norbanakoentzat ulertezina direla, hainbat argudio ematen dira batzutan oso zaila dira defendatzen, esaterako ez zietela eragin, orduan zertarako montatzen da konzentrazio bat klinika baten inguruan
pertsonen erabakietan eragiteko edo koakziorako helbururik ez badago. Esan nahi dute bestela, errezatu leike Eliza baten edo Arriagako plazan, eta inoiz ez da arazorik egon horretarako. Eta gero, hemendan badaukagu beste bigarren arazo bat EAE mailan, eta da, zoritxarrez, haurduntzen borondatezko eteten 95% Osakidetzatik kanpo egiten dela. Klinika pribatu zehatz batuetan egiten direzela, eta hortaz, nolabait seinalazio horretan lagundu egiten duela honek, ezta? Guk legebiltzarrera eman gendun kontu hau, eta azaroaren 10ean akordio bat eman zan, non datorren urtetik aurrera, 26tik aurrera, urtean ematen diren haurdunaldien borondatezko etete hoiek Osakidetzan egingo diren. Gurutze? Bai, hildo beretik, ez? Garbi dugu Azkabide klinikaren aurrean egindako ekintzak ez direla ekintza puntualak, eta ondo esan duen bezala beste toki askotan ere errepikatuak izan direla, eta eskuinak bultzatu eta finantzatuak ere bai, askotan talde hauek. Eta hauek emakumeen eskubideen aurkako eraso gisa ulertzen ditugu, helburua bakarra da. Beren erabakia gauzatzera doazen emakume horien eta profesionalen jazarpena eta kriminalizazioa. Eta ez dugu aktu aborto eskubidea borroka luze baten ondorioz lortutako eskubide bat dela, eta ez dela eztabaida moral edo erlijioso bat, ez? Eta errezatzera Elizan edo une pribatuetan egin dezatela, eta ez klinika hauen atean. Eta bigarren puntua, ondo esan duen bezala, egia da, eta azpimarratu behar da baita ere, 40 urte igaro direla abortua despenalizatu zenetik, eta oraindik ez dela erabat unibertsala praktikan, eta osasun publikoak ez dula behar bezala estaltzen zerbitzu hau. Eta horrek eragina duela, batez ere, zaurgarritasun egoeran aurkitzen diren emakumeengan. Eta zaildu egiten duela, emakume askorentzat eskubidea benetan modu ekitatiboan gauzatzea. Eta beharrezkoa dela, hori ez, aurrera pausu legalak ematea, eta eskubidea askatasunez eta era efektiboan emanalizatea. Iñaki? Bai, bat nator, ez, esandakoarekin, tamalgarria da horrelako jazarpen kanpaina orkestatua den bat gure kaleetan ikustea. Nik topatu izan dut maiz, Donostiako konzentrazio txiki hori, baino benetan violentoa iruditzen zaidana klinikara gerturatzen diren emakumentzat eta haien senide edo lagunentzat, beraiekin doazen pertsonentzat. Berri ona da, epaiketa hau, uste dut modu sendoan, irmoan arbuiatu behar direla horrelako jokaerak, eskubideen erabilera galerazi nahi duten jokabideak dira, eta horiek ezin dute tarterik izan gure gizartean. Egia da, askatasun, espresio askatasun eta funtsezko eskubideekin zerikusia duen gai korapilatxua izan daitekela, baino aurkitu behar dugu, eta espero dugu epaiketa honetan ere zehaztea pixketa aurrekari hori aurkitu behar du gizarteak modu bat defendatzeko gizarteak bere buruari eman dizkion eskubideen erabilera hori, eta azpimarratuko nuke ere solaskideek aipatu duten behar hori, ez? Osakidetzan, osasun publikoaren sisteman izan behar da ere bermatuta eskubide hau denontzat, ez? Zeren horrek sendotzen du benetan eskubide horren erabilera, normalizazioa, eta hori da administrazio publikoen ardura. Eta horretan ere pausuak eman behar dira, nire ustez zalantzari gabe. Goizeko 9:00 heldu direla eten bat egin beharra dugu, izan ere sutea piztu da Hondarribiako Iger Lurmutur inguruan. Fuera, sacarlos, ponte rápido. Salva Badiola, egunon.
Egunon Peie eta egunon entzuleok, hego-haizearen indarranen ondorioz goizeko 6ak pasatxo piztu da sutea, indarra hartu eta zabaltzen joan da Gipuzkoako hainbat tokitatik joandako hainbat suhiltzaile ura hiltzaltzen saiatzen ari dire momentu honetan, baina oraingoz ez dute lortu. Hasi berri den euriak zeregin horietan lagun dezakeela dirudi. Eta bestelako sute bat ere Bizkaian 33 behi hil dira ostiral goizalean, Karrantzako abeltzaintza ustiategi batean piztutako sutea. Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez, sua goizeko 3 aldera hasi da El Suceso auzoko etxalde batean. Une horretan ikuiluan zeuden 40 behietatik 33 sutearen ondorio dira. Suhiltzaileek sua itzaltzeko lanean jarraitzen dute momentu honetan. Raúl Palacios, Karrantzako alkateak Kadena Ser irratian ostiral honetako lehen orduan azaldu duenez, nahiko gau mugitua izan da. Egunaren nondik norakoak ezagutzeko gurekin da ere Itsasoleon egunon. Kaixo egunon Peie eta egunon entzule guztiei. Ostiral honetarako aurreikuspenak bete-beteta datoz, hasteko Palestinarekin elkartasunak prentsaurrekoa emango du Arriaga parean Zupiriari erantzunez. Gernika Palestina gure bai eta gure eskuk ere agerraldia egingo dute biharko partidari buruz, eta era berean partidaren atariko prentsaurrekoa egingo du Euskadiko Futbol Federazioak San Mamesen. Arratsaldean entrenamendua izango dute. Iratxe Sorzabalen kasua birzabaltzearen ondorioz Euskal Herriko Bilgune Feministak beste hainbat eragile sindikalekin batera tortura sexista salatuko du eta Sorzabali babesa erakutsi Iruñean. Gasteizko klinika baten aurrean abortuaren aurkako protesta egin zutenen epaiketa abiatuko da eta Aider Mendozak Jaizubiako paduren berreskurapen lanak aurkeztuko ditu. Bestalde, biktimek osatutako hainbat kolektibok Urgulmendiko monolitoari buruz eskaera egingo dute. Eta Bianditz Domiko herriekimenak Repsoleko jartzungo mendietan ezarri nahi duen makroproiektua salatuko du. Nafarroako Unibertsitate Publikoan adimen artifizialak kalitate demokratikorako sor ditzakeen erronka eta aukerak izango dituzte aztergai, eta Gasteiz anitzak bestalde arrazakeriaren aurkako jardunaldiak antolatu ditu gaur eta biharko. Nafarroako parlamentuan bertako ereduaren eztabaidaren inguruko ebazpenak bozkatuko dira, eta ekartzea ere herri urrats festaren urrengo edizioa aurkeztuko dutela gaurkoan. Beste kontu bat, aldaketaldia taldea ostiral honetan azaroak 14 aterako da kalera Bilbon, COP30 ospatzen ari den bitartean norabide aldaketa larria eskatzen duen mugimendu globalarekin bat egiteko justizia eta elkartasunez, eta Espainiako poliziaren atzerritartasun bulegoaren aurrean mobilizatuko da bestalde etxebizitza sindikatua. Honako hauek salatuko dituzte asilo eskaera izapidetzeko zain eskatzaileek dituzten baldintzak, asiloa lortzeko betiereko prozesuen zentzugabekeria eta langile klasearen beharrei erantzuteko erakundeen utzikeria. Ekonomiari dagokionez, aurreikuspen ugari Bilbon Sader profesaren aurkako mobilizazioa egingo dute, Labek enbiserren grebari buruzko lan inspekzioaren emaitza aurkeztuko du. Bestalde, Euskal Herriko emakume pentsiodunen asanbladak prentsaurrekoa emango du Gasteizko Legebiltzarrean, enpresen garapenerako Euskal Agentziak proiektu eraldatzaileak aurkeztuko ditu 2030 Euskadiko Industria Planaren baitan, eta hezkuntza publikoko langilegoak mobilizazioa egingo du hezkuntza sailari eskatzeko adostutako lan hitzarmenak betetzeko. Kultur kontuekin amaitzeko esatea Korrikaren bekaren irabazle Kaka Antzezlanaren aurrestrinaldia hartuko duela gaur Oreretak, Tabakalerako Zeta aretoan feministaldiaren aurkezpena izango da, eta Laukizen berriz Lauaxetari omenaldia eskultura baten inaugurazioarekin. Guggenheimen Mark Leki artistaren lana aurkeztuko da in situ programaren barruan, eta Itsas Museumen Iñaki Garzia Ergienen Ondarroa pieza obra gonbidatua programaren baitan. Amaitzeko Thierry Truffaut eta Patxi Beltzaitzen iauteri liburuaren aurkezpena on bilgunean. Oiesek asteburuaren atariko honetan jarraituko ditugun gaiak. Eskarrik asko Itsaso. Gero arte Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da gaur goizean 8 errepidean 111. kilometroan Basaurin Irungo norantzan. Istripua amaitutzat eman du trafiko zuzendaritzak, baina jakin ezazue entzule autopilaketak mantentzen direla. Begira orain dela 17 segundo jakin dugu amaitu direla autopilaketak ere. Seguraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditugu. Iker Riberluzea. Giro nahasiarekin hasiko da eguna, baina orduek aurrera egin ahala eguraldiak hobera egingo du.
Goizean hodei dezenteak gertuko da zeruan, zerua estalirik egongo da, eta mendebaldetik ekialdera goizean zehar zaparrada txiki batzuk pasako dira. Oso euri gutxi izango da eta uskeria botako du, baina goizean zertxoet bustiko du, hala ere eguerdirako atertu egingo du, eta arratsalde partean, erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko direnez, egunaren bigarren zatia argiagoa izango da. Gaualdera berriro ere hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego haizea ibiliko da, goiz partean oraindik zakar, baina orduak aurrera ginala indarra galduko du, eta temperatura minimoek oraindik goraka jarrituko dutenez goiza benetan epela izango da. Minimoak 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz zertxoet bera ingo dute, herriberan izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohiko alden bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Informazioaren aria. Mapatxa Teatroak sortu berri den euskal konpainiak El lenguaje de las flores estreinatuko du Arriaga antzokian. Unai Izquierdok idatzi eta Getari Etxegaraik zuzendutako lan honek 21. mendeko maitasun harremanak jorratzen ditu, Lorcak Doña Rosita la Soltera lanean zituen ideietan oinarrituta. Gozatu antzerkiaz, Ibon Belandiaren zuzeneko musikarekin, azaroaren 20an Arriaga antzokian, El lenguaje de las flores, sarrerak salgai. Badira galdu beharrez ditugun gauzak, gure lurra, gure ohiturak, gure kultura. Euskal Okela, adierazpen geografiko babestua duen gure baserrietako haragia. Produktu horiek kontsumituta, ingurunea zaintzen laguntzen duzu. Euskal Okelaren aldeko apostua. Adierazpen geografiko babestuaren zigilua duen haragia. FEADERrek finantzatzen du. Europak landa eremuetan inbertitzen du. Txarri eguna Mungiara itzuliko da. Mungiako merkatari eta ostalarien elkarteak antolatuta, azaroaren 15ean, mendimartxa, 11etakoa, Bizkaiko txakolinarekin dastaketak, txerrierrea arratsaldean eta txaranga. Taiu mendizale elkarteak eta Mungiako udalak lagunduta, Eusko Labelek eta Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailak babestuta. Erdu Mungire! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Euskal garaipena nahi dugu, Pello Bilboren gurpilan Zimmerman, Pello Bilbo! Ja, 11-0-83, bigarren tokian Tolosaldea dator, ja, Tolosaldea. Hortzeko Mikel Oyarzabal, ja, tiro! Gaizto doa ezer paretaren ondora eta tanto, emeretzina jaun Andreok. Ikustea baino gehiago. Bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Larunbat honetan 8:30 aurrera Euskal Selekzioa Palestina partida zuzenean Samamestik. Eta igandean 12an Real Athletic derbia zuzenean Anoetatik eta arratsaldean lauterdiko finala Pello Etxeberria eta Javi Zabala aurrez aurre. Naiz irratia. Gaurko eguna besteen berdina izango da. Goizeko 9:00 eta 10:00 hemen jarraitzen dugu Naiz irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurko analisi mai berezia hautetxien laguntzaz eta esan dugu aurreikuspenetan, gaurkoan Euskal Selekzioa Palestinaren partidaren atariko ekimen ezberdinak ere egongo direla, agerraldia burutuko dute gure esku gure bai edota Gernika Palestinak eta baita ere, noski, fundamentuzko prentsaurrekoa ere eskaini beharko du Euskadiko Futbol Federazioak, kirol kontuei buruzko xetasun guztiak eskaintzeko, hau bera San Mamesen izango da, eta jakin nahi dugu, ze aurre ikusten duzuen edo zer espero duzuen partida honetaz Iñaki zurekin hasiko gara. Bueno, nik uste dut aldarrikapen potente bandela, ez da?
bueno, festa izango da, zalantzari gabe, baino tamalez festatik oso gutxi duen gertakari baten aurrean, Euskal Herrian nabarmenki zabala den arbuiatze jarrera azaltzeko balioko duena, ezta? Bueno, pausuak eman dira, badakigu, Palestinan pausuak eman dira, baino oso urriak. Eta bertan bizitzen den egoera oraindik oso urruti dago, beharrezkoa litzateken egoera batetik. Beraz ongi etorria horrelako egitasmo bat, gainera Euskal Selekzioak beti pizten du afizioa Euskal Herrian, San Mames bete egingo da, eta bueno, kirolak argi uzten du kirola baino gehiago dela askotan, kirolaz harago doazen balioak eta aldarrikapenak ere hartu ditzakela bere gain, eta hori biziko da asteburu honetan Bilbon, eta imaginatzen dut izango dela Euskal Herrian oraindik Palestinako egoeraren inguruan antolatu eta biziko diren ekimen ezberdinen eredu bat, eta etorri behar direlako gehiago ere. Gurutze? Bai, beti da pozgarria, ez? Euskal Selekzioaren partida gerturatzen denean, eta urte sasoi hauetan ikusten dugunean, ez? Baina are bereziagoa Palestinaren aurkako norgehiagotkau, ez baita norgehiagoka, eta bai baita babesa adieraztea gertatzen ikusi dugun guztiari, eta berriz ere mahai gainean jartzea Euskal Selekzioaren ofizialtasuna, eta bi herrien arteko harremana, eta kirolak suposatzen duen guztia, ez? Kiroletik harago elkartasuna eta herrien aldarrikapenak Bilbon gauzatzea. Xabi? Emaitzak gutxien importatzen duen partida da, eta nik uste dute importantea eta azpimarratzekoa dela, hain zuzen ere Palestinaren nazioarteko errekonozimendu bat egiten jakola, non eta Euskadin, eta nola, beste esparruetan gertatzen den bezala Palestineko estatuaren errekonozimendu hori gauzatu egiten da. Zoritxarrez kontekstua dela, badakigu bertan gertatzen ari dena oraindik ere, eta naiz eta su-etete bat formala egon, bertan ere oraindik ere Israelek ez ditu dela betetzen nazioarteko erakundeek ONUk batez ere esarritako gutxieneko baldintzak, eta gaur ere altzatu behar izan dugu jakinda Palestinoak hil egin direzela Israeleko armadaren eskuetan. Hortaz, aldarrikapenerako eguna izango da, aldarrikapen sutsua eta non eta Bilbon, Euskadin eta San Mamesen. Esan duzu, Xabi, emaitza gutxienekoa dela, baina azken aldian oso porrazale gabiltza, naiz irratian, eta eskatu beharra dizuet emaitza bat, eta gerturatzen denari, sariare emango diogu, ezkezkatu. Xabi, zurekin hasiko gara? 2-0, Euskadiren alde. Vale. Gurutze? 2-1, Euskal Selekzioaren alde. Eta Xabi? Iñaki barkatu? 3-1, Euskadiren alde. Oso ondo. Jasoa, eta gure entzulek badakite ere, esandakoa, eta zer gertatzen ote den. Aipatuko dugu, hemendikan aste batzutara, baina ezinbestean, aurrera egin beharra dugu, goizeko 9 eta 4 dira, honek esan nahi du, eguneko elkarrizketatua agurtu beharra dugula, atarretzetik Bilbora, Euskarak denok bil gaitzakela aldarrikatuko du 24. korrikak, Herrigora izango da edizio honetako mendu eta Euskara gara lelopean egingo da, martxoaren 19tik 29ra, aipagai honekin, gurekin da, Ane Elordi korrikako koordinatzailea, egunon? Egunon. Bueno, zer modu zaudete korrika aurkeztu berritan, jaso duzu feedbackik, edo jendeak ze sentsazio dauzka? Bai, atzoko eguna polita izan zen, ez? Guretzat berezia, badaramalgulako urtebete luze, prestaketa lanetan, eta guk azkenean egunero bizi dugun gauza bat da, baina jendarteak ez, eta hori jendartera zabaltzea pozgarria da, eta bai, jaso ditugun feedbackak orokorrean onak, leloa oso gustuko
izan dauela adierazi digu jendeak, eta bueno, jarraituko dugu lanean horretan. Hain zuzen leloa, Euskara gara da, eta jakin nahi dugu, nolatan egin duzu autu hau? Bai, leloaren eta mezuaren beraren lanketa luzea izaten da, leloak azkenean hitz bi baino ez ditu edizio honetan, baina mezua bere osatasunean barne biltzen dau. Aspaldidanik, azken edizioetan, Euskara hitza ez da egon korrikaren leloetan, eta hori bai izan da lehen lerrora ekarri nahi izan dugun elementuetako bat, ez da? Hizkuntzak gaur egun eta Euskaldunok, ez? Bizi dugun egoera ez da gozoa, eskubide urraketa etengabe baten aurrean gaude, eta zer dan Euskara eta Euskara zertarako erabili eta balio digun aldarrikatzeko mezu bat zabaldu nahi izan dugu, ez? Euskara ez dela oztopo, ez dela murru, baizik eta zubilanak egiteko hizkuntza dela, geuria dela, eta bakoitzak beretik Euskararen herria sortuko dugula. Zentzu honetan, horre arnaz berriaz eta jauziaz hitz egin zen, zentzu honetan aekak zer aldarrikatzen du? Bueno, aekak oso argi dauka eta egunerokotasuneko lanean, ez? Korrika 2 urterik behin egiten dugun bizi berritzeko ekintza bat da, eta helburuak lehen lerrora ekartzekoa, baina gu egunero ari gara 12.000 ikasletik gora ditugu euskaltegietan euskalduntzen ari direnak, eta helduen euskalduntzea lehen lerrora ekarri nahi izan dugu, eta atzoko aurkezpenean Nazio Kontseiluko kideek aipatu zuten bezala, bada garaia ziklo berri bat abiatzekoa eta instituzioek daukaten ardurari aurre egitekoa. Horre baita ere gogora ekarri zenuten kontseiluak aipatzen duen bezala pizkunde baten beharra. Korrika bera zenbateraino izaten da pizkunde sozial bat? Korrika esan geinke badala Euskal Herriak gaur egun daukan pizkunde handienetako bat, ez? Indar mobilizatzaile itzela da, 2 urterik behin Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu, mugaz gaindi, ez? Euskarak batzen gaitu, atarratzetik Bilbora batuko gaituen horretan, eta emozioetan eragiten dau, eta emozioetan eragite horrek lortzen dau jendarte aktibatzea. Eta nik uste dut posetik eta emozioetatik egiten danak gehiago balio duela gero Euskararen alde, borroka hori gainontzeko urte sasoian ere horri eusteko. Alare, akaso, grin horien gora bera hoietan, berakada izango da korrika ez dagoen urtea, gorakada orain hasi berri dena, korrika heldu bitarteko eta korrika bera. Pizgarritasun horretatikan, zer izan beharko litzateke egunerokotasunan eta uneoro egon beharko lukeena? Bai, guke askotan, korrika bukatzen den egunean, azkena Baionan, egin dugu, eta orain zer, kezka hori oso presente daukagu etxe barruan, eta aurten pausu bat aurrerago joateko asmoa daukagu, 12. Egun hori ere Euskara gara aldarrikatzeko erabili, eta egunerokotasuneko arlo eta ekintzetara salto egin. Hau da, Euskara eskolak sozializatu, mintzataldeak nola funtzionatzen dagoen erakutsi, enpresetan egiten dugun lana ere, ez? Korrikatik harago, Euskaraz bizi nahi duen eta bizi den jendarte hori ezagutaraztea. Eta 12. egun hori irudikatzeko ekimenik edo gongo da? Bai, oraindik igual goiz da azaltzeko, baina asmoa bada euskaltegiekin lotutako ekintzaren bat egitea, mintzalagun taldeekin ere, enpresekin ere, orduan, martxoaren 29an korrika Bilbora helduko da den ondo bidean, eta hortik aurrera ere, udaberri loratzu bat espero dugu. Adi egon beharko dugu ezinbestean, baina baitare aekaren betiko aldarri ere izaten da, unibertsaltasuna eta doakotasuna, pentsatzen dut aurtengo korrikan ere, heldu den urteko korrikan egokiago esan da, aipatuko dela ere. Bai, badira urteak horren borrokan ari garela, hizkuntza politikak ez dira behar besteko ausartak ezenduak ere, orduan beharrezko ikusten dugu, ez? Azaroaren 29an adibidez 45 urte egingo dira lehenengo korrika abiatu zela, eta helburu berarekin jarraitzen dugu egitasmo hau antolatzen,
izan ere oraindik Euskal Herrian euskara ikastea ez dalako mundu guztiarentzat doako ez da irisgarri ere. Orduan, lehen lerrora ekarri nahi dugu helduen euskalduntze hori, ezagutzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu eta hemendik eta martxora bitartean korrikaren bueltan ere horretaz arituko gara. Atarratzen hasi eta Bilbon amaitu, nolatan egin duzu hautaketa hau? Bai, bueno, azken edizio 23. Baionan bukatu zen, beraz apur bat logikari jarraika, Ipar Euskal Herrian astea egokitzen zen, eta bueno, herrialdeak berak aukeratzen du hasiera. Atarratze, 1985 Atarratzek ez du korrikarik ikusi. Hau da, 4. korrika bertatik abiatu zen, eta ordutik bertatik ez bagara abiatzen ez gara igarotzen, geografikoki, bueno, Euskal Herriak dituen zailtasunak tarteko, eta orduan, proposamena heldu zen, eta esan gendun, hau da momentua, zergaitik, Atarratzen egoera ez da erraza, eskola transmisioa 1,5 ingurukoa da, azken datuen arabera, familia transmisioa eten egin da neurri handi batean, kaleetan ez da euskara entzuten, eta euskalgintzako sareak ere ez daude oso aktibo. Beraz, bai Atarratze, bai Basaburu eskualde osora korrikaren hasiera hau eramatea estrategikoa da inguruko euskaltzaleak aktibatzeko eta losorroan dauden egitasmo horiei bultzada bat emateko. Zuzen korrika hasiko da martxoak 19, baina horrek ere esaniko du akaso inguru horretarako urte osoko dinamika bat hasi beharko dutela? Bai, inguru horretarako eta oroar Euskal Herri osorako, ez da guk atzo azaroaren 13an aurkeztu gendun 24. edizioa, eta gure helburua bada hemendik eta lasterketara bitartean pixkanaka lanketa egitea eragile desberdinekin, talde desberdinekin, eta gure mezua ezagutzera ematea, ez? Gaur egun korrika lasterketa bera baino askoz gehiago da, ez? Datorren astean korrika kulturaleko kaka antzeslana estreinatuko dugu, 23.000 euroko sormen beka bat eskaintzen diogu Euskal Herriari 2 urterik behin, asko dago korrikaren bueltan, ekarpenak egiteko moduak ere, bakoitzak bere herrian antolatzen duen hori euskaraz kulturan korrikaren aterkipean etor daiteke, orduan lasterketatik harago kanpaina zabala da. Horre seguru naiz ere, Bilbo ere, zergaiti berezi batengatik hautatuko zenutela? Bilbo berez hiriburuak txandakatu egiten ditugu ordenean, eta bai Bizkaian bukatzea egokitzen zen, eta hor lan aukeratu dugu Bilbo hiri handia da, eta badaramatzagu pare bat edizio amaiera potoloekin, ez? Azkena Baiona, azken aurrekoa Donostian, pandemia ostean, eta, espero dugu Bilbo be horrelakoa izatea, eta horretan lanean ari gara. Bitxia ere izan diteke akaso, eta seguru naiz ere batek aipatuko zuela, martxoak 19 astea, San Jose eguna, edo aitaren eguna, ez dakit. Guk beti Aste Santuko egutegiaren arabera antolatzen dugu korrika, eta batzuetan horrela egokitzen da, horrek bere alde ona edo txarra ere badauka, San Jose ospatzen duen narentzat ondo, guretzat korrika hasiera izango da. Ego Euskal Herrian jaieguna izatea aurre ikusi da, beraz, gonbita alik eta euskaltzale gehien batzera Atarratzera. Eta omendua berriz Herrigora da, nolatan egin duzu hautaketa hau? Bai, Herrigorak 10 urte baino gehiago daramatza Nafarroako hegoaldean, euskara ofiziala ez dan zonaldean, ze hori ere esan egin behar da, oraindik leku batzuetan egoera ez dela bat ere erraza, lanean, eta aldi berean Nafarre hegoaldetik Euskal Herri osora edatzen da, bertako produktuekin euskara elikatzen dugu, eta tartean hainbat eragile elkarlanean, aekabera, ikastolak, sortzen, zein agerraldia. Oso dinamika herritarra, kompletua, hainbat eragilekin elkarlanean egiten duguna, eta uste dugu momentu polita dela aitortza bat egiteko euskaratik eta euskaraz sortutako egitasmo honi. Herrigorak ere euskara, ofizialez den eremura garamatza, zabaldu beharko litzateke zonifikazioari buruzko eztabaida? Bai, zergaitik ez, ezta? Eta korrikaren bueltan ere horrelakoak ematea oso interesgarria da, bakoitzak guretik bizi dogulako,
batzuk eaen, beste batzuk Nafarroan, periferiak ere hor daude, ez, eta euskerak denak behar ditu. Euskara osasuntzu egoteko, euskaraz eroso bizial izateko, lehen esan dudan moduen, instituzioi ere badagokie, eta ofizialtasuna bada, gauzak erraztuko lizkigukeen kontu bat. Martxoak 19 bitarte etorriko dira ekimen ezberdinak, korrika kulturala bera ere, zein da urrenkera? Hemendik urten, eta adibidez aurre estreinaldia daukagu etxe barrukoak, ez? Kakale lehengoz ikusiko dugu, hori da, asteazkenean Donostiko Antzokizarrean estreinatuko dan obra, eta hilaren 27an hiriburun arropa desfile egingo dugu. Orain arte iparraldeko ekimena izan da, baina oso lanketa polita egiten dabe, aberatza askotariko pertsonak, nik uste dut korrika bera islatzen dauen ekimen anitza dela, eta nazio mailakoa bihurtu dugu ekimen hori. Eta 29 izango da egun garrantzitsua 45 urte egingo direlako Oñatitik abiatu zala, eta Oñatiko Unibertsitate Zaharrean ekitaldi politikoa egingo dugu, gure helburuak eta balioak lehen lerrora ekarri, eta zertan ari garen aldarrikatzeko, eta zelan ez instituzioi ere eskaera zuzen batzuk egiteko. Korrika kulturaleko elementu nagusia, kaka antzeslana da, izen ezin iradokaigarria. Bai, hori da, Xanti Agirrezabala eta Eriko Laizolaren antzeslan bat da, Ainhoa Hierbe eta Mikel Aizkurain izango dituzte holtzan lagun, eta, hausnarketa bezala planteatzen dute, ez? Euskal kulturaren inguruko, aurre iritziez eta arituko dira. Orduan, dagoeneko 30 emanaldi baino gehiago lotu ditugu Euskal Herriaren luze eta zabalean, orduan espero dugu antzokiak betetzea eta euskaraz kontsumitu daien jentea kultura. Dagoeneko ere pentsatzen dut, erosteko aukera egongo da, kilometroak edo petoak, eta gainera aurten petoak berritasunarekin, ez da? Bai, atzo, aurkezpenarekin batera, hiriburuetako dendak zabaldu ziren, online denda zabalik da, eta euskaltegietan ere bada materiala, petoa tartean. Aurten petoari atzeko partean, reflektante tira oso bat jarri diogu, guk ez dugu korrika ez da gelditzen, orduan gau ari diren horientzat ere segurtasuna garrantzitsua da eta hori bultzatu nahi izan dugu. Kilometroa aipatu duzu, aurten kilometroaren arira aldaketatxo bat ere etorriko da, izendegian, batez ere, orain arte danok kilometroa 1000 metroko zatia, ez? Pentsatu izan dugu dala, korrikak gero eta bidelagun gehiago ditu zorionez, eta ondorioz 1000 metroko zati horiek gero eta gutxiago dira. Eta erabaki dugu kilometro barik lekuko hartzeak eskainiko ditugula hemendik aurrera. Aurten aurreko edizioetan, baino 1000 bat inguru gehiago. Ez dugulako inor kanpo utzi nahi. Hain zuzen, deigarriare izaten da hori, akaso herri batzuetan ikaragarrizko borroka edo hiri batzuetan, hiriburuetan ikaragarrizko borroka goten dela kilometro eskuratzearen, eta akaso bestelako eremu biztanleria apalagoa duten herrietan, han bestelako egoera bat izaten dela. Hori da, eta guk Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu, eta leku guztietara heltzeko alegina egiten dugu, eta hiriburuak betetzea garrantzitsua da, baina Euskal Herria luze eta zabala da, eta beste leku batzuetan lekuko hartzeak agian 1800 metrokoak izango dira, eta batzuetan 300 metrokoak. Adi egongo era, datorrenari, Ane Lordi korrikako koordinatzailea, mila esker, goizonetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.
Goizeko 9:30 agurtu berri dugu Ane Lordi korrikako koordinatzailea eta aipatu ditugu eta aipatu aurreratu dizkigu berritasun batzuk, kilometroa baino lekuko ematea salduko duela AEKak aurrerantzean edota 11. egunaren ostean 12. eguna etorriko dela eta zer esana izango duela, berritasunak ere egongo direla. Bilbon korrika bukatu ostean, ez dakit, honek zer nolako espektatibak sortzen dizuen, Gurutze? Bueno, niri korrikak egia esan beti emozio asko ekartzen dizkit eta egia esan barruak mugitzen dizkit. Petua jazteko momentu hori eta voluntario sareak eta alkarrekin goizeko ordu txikitan korri egite horrek nik uste, ez daukala ezin dela hitzez esplikatu. Eta onartu behar dute, naiz dela friki horietakoa aurreko korrikan, erabat pantaiai begira egontzena, korrika Euskal Herriko txokoetan zegoen. Eta ikusi beharko dugu berrikuntza hauek, zer ekartzen diguten, ez? Baina egia da Euskalgintzak eta AEKak egiten duen lan ikaragarria eskertzeko modurik ez dagoela. Eta gehiago, esan duen bezala, egoera honetan, ez? Euskerak erasoak jasaten dituenean toki guztietatik, eta era guztietara, ez? Euskerak eta euskal komunitateak ertz asko ditu, periferiak, hiriguneak, nik gertuki bizi dut arnasgunetan bizi dugun egoera, eta batez ere arnasguneetan udalerriek eta gehien bat udalerri txikiek ditugun zailtasunak, ez? Zailtasunak eta oztopoak oldarraldi honetan, udalegearen artikulu hauen deuseztea, eta horre guztiak sortzen duen egoera ez egonkorra eta tamalgarria. Eta nik uste, hortik ere begirada zorrotza egin behar dela eta aitortu behar dela Euskalgintzak egiten duen lan guzti horretan ezin zaiola euskararen berpiztearen zama guztia berari eman eta instituzioak badugula eta maila goreneko instituzio gehiago erantzukizun handi bat eta behingoz politika publiko ausartak eta eraldatzaileak egiteko garaia dela. Inflexio puntu batean gaude eta inflexio puntu honetan orain da garaia benetako aurrera pausoak emateko. Esan duten bezala, periferiatik, arnasgunetatik edo beste txoko guztietatik, euskararen egoera iraultzeko behar izugarria dago. Bestalde, aipatu digu, aurten atarratze hautatu dutela 1985 urtetik bertatik ez delako korrika igaro, baina jakin nahi dugu baita ere Orexaren egoera zein den, ze askotan akaso Lekunbarri Leitza inguru har dezake korrika berastegi aldera joateko, edo beste aukera ere bada biztanleria gehiago duten Legorre eta Tolosa inguru hoiek. Zakit, Arribe Atailutikan ere duela urte desente ere, ez zela pasata, gainera berezi izan zen, goize igaro zela, Orexaren kasuan nola igarotzen da korrika? Edo igarotzen da? Gu deseatzen egoten gara, azkena esan dezun rekorrido hori noiz ikusiko dugun paperean. Eta, betelu aldetik, Lizartzara igaro erotze hortan hori dago gertuen harrapatze gaituna, eta hori da pixkat, herri guztia mobilizatzen duna eta ilusio berezia sortzen diguna. Hori bai da gertuen pasatzen dana, onregoten gara, berrea, oraingoan tokatu zaigun, gutxitan izate baita. Bai, ala da. Bueno, sentsazioak aipatzen genbiltzan, Xabi, zuri zer eragiten dizu zure kasuan korrikaren amaieraz da, bete-betean? Bai, aurten bai, aurrekoan ere jaia izan zen Bilbon, gu zorionez kilometro bat betetzen ez dugun hiri hoietakoak gara, asko zatitu egiten da kontua Bilbon parte hartzaile asko dagozelako, eta nik gaur goizean bertan hasinaz kontatzen, 126 egun falta direla, eta irrikaz. Zergaitik, gure hizkuntzaren erakusle ez bakarrik Euskal Herri mailan mundiala dalako, korrika ez da bakarrik
horiek Euskal Herrian korritzen. Hainbat euskaldun daude, edo egongo dira, Argentinan, Estatu Batuetan, euren hizkuntzaren alde eta euren hizkuntzaren defentsan ere korrika egiten. Eta nolabait ere bultzada itzela eta gainera 12. egun horren proposamena itzela iruditzen zait, azkenean korrikan hainbat sektore eta hainbat sektore anitz bat egiten dutelako eta gure egunerokotasunean hizkuntzaren indartze aldera zeresan handia duten sektoreak dira. Esan nahi dut, elkarteak, alderdi politikoak, erakundeak eta norbanakoak. Hortaz, importantea da bai 12. egun horretan, 11 egun luze horietan aldarrikatu dena ere nola gauzatuko den eta nola planteatuko den sinergiak edo lantzean. Eta bigarren mezu batekin ere geratzen naiz oso importantea iruditzen zaidana eta guk ere aspalditxo defendatzen duguna. Euskera ezagutzeko eskubidea izan da doakotasuna eta unibertsaltasunaren ideia hori. Nahitaezkoa da, euskera ikasi ahal izatea ezin da eskubide sentsitario bat izan. Segituan aipatuko dugu unibertsaltasunaren aldarrikapena pera, baina Iñaki zure sentsatzek ere ezagutu nahi dugu. Bueno, nik uste dut korrikak lortu duela gauza gutxik lortzen duten hori, ez? Eta da inkontestablea izatea, benetan, zai itxoiten duzu horrelako egitasmo baten indarra 2 urtetik urtera, erreferente esan bezala euskararen alde eta euskalduntzearen aldeko nik uste dut festa nagusia dela. Hor biltzen diren, Xabik aipatu du ez, elkarte, alderdi, gizartearen eragile eta ordezkari ezberdinak esango nuke ez dituela beste horrelako egitasmo batek biltzen, eta hori oso garrantzitsua da, zeren zalantzarik gabe euskarak aurrera egin behar du gure gizartean, ezagutzeko aukera hori unibertsala izan behar da, hori ere zalantzarik gabe, eta urtean zehar lan asko egiten du euskalgintzak, AEKak noski eta bestelako sarek lan handia egiten dute, baino hor sortzen den energia sekulako motorea da, txute bat jasotzeko eta helburu horietan lanean jarraitzeko, ez? Orduan, esango nuke egitasmo bezala kultur eta euskalgintzaren egitasmo nagusia dela eta festa handi bat dator, gainea koordinatzaileak aipatu digun bezala lasterketa edo ibilbideaz gain gauza asko pasatzen dira eta egiten dira korrikaren harira, gero eta gehiago, eta oso egitasmo aberatsa, anitza, eta nik uste dut oihartzun handikoa lortu du transversala izatea, eta lortu du gizartearen gehienak parte hartzea modu batean edo bestean, horrek sekulako meritua du, eta euskalgintzarentzat, euskalduntzearentzat beharrezko tresna da oraindik. Hain zuzen unibertsaltasuna bera, noski gaur egun, akaso, aipatzen den ereduetako bat ere bada, aurren matrikula egiten den unean, matrikula ordeindu behar dela, eta gero egin dituz gero, diru hau egunean bueltatzen dela, ezberdina ere bada, hori egitea edota zuzenean, aurrera, musutruk sartzea, pixkat eztabaida gaur egun horren bueltan dago, eta jakin nahi dugu, bi eredu hauek nola ikusten dituzuten, ea zer lehen etxi berden, ea jarritu berden, oraingo itzulketaren sistemarekin, Iñaki? Tira, agian oraingo sistemak egin dezake, konpromisoa edo grin hori sustatu, ez? Ordaindu egiten dut eta egingo dut. Eta emaitza lortzen dudanean bueltatuko zait, ez? Pixkat motivazio ikuspegi batetik agian defendatu daiteke, ez? Baina azken batean atzean dagoena da horren unibertsalizazioa, eta nik uste dut hor bat gatozela denak. Izan daiteke agian lehen aipatu dudan, tresna edo irizpide xaxatzaile bat, baino izan daiteke ere doakoa hasera batetik, zeren beharrezkoa da ere animatzea
agian zailtasun gehiago izan dezaken norbait, euskaratzera, ez? Eta segurazki, horrek lagundu dezake zergatik ez. Baina nik uste dut gizartean egiten den eta egiten jarraitu behar dugun hausnarketa dela euskararen aldeko baliabideak, tresnak eta marko normatiboak ezinbestekoak direla, gure hizkuntza propio honen aurrera pausuak sendotzen jarraitzeko, ez? Hori da gizarte bezala nik uste dut lortu dugun akordio orokor eta transversal bat, ez? Naiz hain ezkorra, ulertzen dut beste batzuen ikuspuntua, baina naiz hain ezkorra oldarraldi edo eraso edo hain ikuspegi kritiko batetik epaitzen danean zein den euskararen egoera eta administrazioen lana. Nik uste dut biztan dela zenbat aurreratu den hamarkada hauetan, nola egiten duen aurrera ezagutzan euskarak gero eta gehiago, nola hezkuntzaren zutabe nagusia den, eta denok dakigu erronka erabileran dagoela, transmisioan dagoela, denok hartzen dugu parte lantalde ezberdinetan, erakundetatik ere informazio hori partekatzen da, Donostiako udalean lantalde aktibo bat dago eta nik bertan parte hartzen dut eta ardurak egon badaude, baino nik uste dut ere baikor izateko arrazoiak ere badirela, eta nire ustez inparablea da euskararen sustatzeak eta euskarak duen gizarte implantazio hori, ez? Eta bidean topatu behar dugu beti elkarrekin zein den tresna eta zein den bide egokiena denok partekatzen dugun helburu hori lortzeko. Xabi? Bai, batik bat ados egonda guk eta parte hartzen dugun foro ezberdinetan egin den balorazioa doakotasunaren inguruan pixkate inek egiten duen kontrakoa izan da, ezta? Azken batean, Bilboko euskera aholkuko batzordean edota etorkinen udal kontseiluan planteatu diren hainbat elementu egon diren mahai gainean eta horietatik bat errenta kapazitatearen kontua izan da. Hainbat pertsona daukate interesa euskera ikasteko eta egia da zoritxarrez gaur egun diru hori aurreratu aldutenek bakarrik sartu aldirela, ezta. Nik uste dut beste oinarrizko eskubide bati buruz arituko baginateke, ez dakit, osasunerako eskubidea edota etxe bizitza, etxe bizitzaren kasuan konparaketa nahiko merkantilatu dago, baina hezkuntza eskubidearen inguruan, zoramena irutiko litzaiguke Osakidetzan sartu, aldez aurretik isa diru eskatzea eta ebakuntzaren ostean dirua bueltatze, ezta, ondo ateratzen bada. Nik uste dute hori ezaigu okurritzen oinarrizko eskubide baten inguruan eta euskararen kasuan horrelakoa izan behar da, ezta. Unibertsaltasunari bermatu behar da, posible izatekotan administraziotik eta botere publikoetatik, baina posible ez baldin bada, behintzat euskalgintzan dabiltzen hainbat euskaltegi eta errekurtsoak behintzat debalde direzela bermatuz. Gurtze? Bai, nik uste dut ideia nagusia hori dela, ez? Euskarak unibertsalizazioaren bidean mugak zendu hartzezkiola eta ezin duela paretak ezin dutela aurrean egonez, hizkuntza aurreneko aldiz edo lehen pausoz ikastera doazen hoientzat. Eta bai heldu nahi nioke pesimismoaren edo katastrofismoaren afera horri, ez? Aipatu delako, egoera positiboa dela, azken urteetan euskarak egin duen gorakada nabarmena dela, eta hain mezu katastrofistak edo atzerakagoa zen mezu hori ez dela erabat horrela, ez? Bai,
ikusten da azken urteetan administrazioaren aldetik aurrera pausoak egon direla, lortu dela administrazioak nolabait ere euskalduntzea eta euskalduntze horretan aurrera pausoak ematea eta euskaldunen hizkuntza eskubideak oraindik ere errespetatzen ez direnak maila batean gehiago errespetatzea, baina orain egia den gauza bat da eta realitate bat da atzera pausoak etorri direla eta atzera pauso nabarmenak. Bai, OPetan hizkuntza eskakizunak deuseztearekin, orain dela aste honetako berria da, Gipuzkoan administrari plazak bertan bera gelditu direla. Hizkuntza eskakizuna ez delako beharrezkoa ez duelako jotzen, eta hau oldarraldi bada, eta hau ezin da bestera deitu. Eta esaten dizu bakoitzak euskararen afera bere eremutik edo bere egunerokotasunetik bizi du eta benetan euskaraz funtzionatzen dugun udalak eta herriak kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude urte luzeetan euskaraz funtzionatzea iritsi gehalako eta egunerokotasun guztia gure herri euskaldunetan euskaraz egin dugulako eta ematen ditugun zerbitzuak euskaraz direlako ia 100%, ba hori lehentasunez horrela ez izatera garamatza azkeneko oldarraldi honek, ez? Eta nik uste du hau bai dela mahai gainean jarri beharreko zerbait, hau bai dela atzera pauso bat, eta hau bai dela instituzioek eta gobernuek benetan blindaje bat eta benetan aurrera pauso estrukturalak eta epe luzekoak planteatzeko garaia dela. Hemen utziko dugu aipagaia eta gure azken kontuari heldu beharra diogu. Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSek, PP eta Voxekin batera lanbidarteko gutxieneko soldata erabakitzeko herri ekimen legegilea eztabaidatzeari uko egin dute, ekimenak 128.400 eta 495 sinadura izan arren. Elala, BSK, Esteila, Ziru eta Etxalde sindikatuek langileen estatutua eraldatzeko ekimena eraman dute Gasteizko legebiltzarrera. Honek jasoa zuen Euskal Autonomia Erkidegoko Parlamentuak proposamen legegilea burutuko ziola Espainiar Gortei langileen estatutua eraldatu eta lanbide arteko gutxieneko soldata autonomia erkidegoek erabaki dezaten. Pentsiodunen herri ekimen legegilearekin gertatu zen moduan, ez da eztabaidarik egon. Bilduz gain, beste norbaitek parte hartu nahi du? Ez. Izlari bakarreko eztabaida izan da beraz, soilik Bilduko Peio Otxandianok hartu du hitza. Bakarrik utzi izana deitoratu du. Parlamentuan bertan eztabaidatzeari uko egin zitzaion gaur egingo den bezala, bakarrik utzi bai naiz, bai gaituzue eztabaida hontan. Gaur hemen ez dago eztabaidarik, talde parlamentario guztiok erabaki duzuelako ona ez jaistea honen inguruan eztabaidatzea. Ez eztabaida parlamentarioik egongo. Gero botoen azalpena segurazki etorriko dira eskerrak. Eskerrak, zuen borroka gure borroka da, baina, ateak itxita dauzkazu eta hartu zuen tramankuluak eta hurrengo batera arte. Herri ekimen legegileak Bildu eta Sumarren aldeko botoak izan ditu bakarrik. Aurka egin dute EAJ, PSE, Euskadiko Ezkerrak, Partidu Popularrak eta Voxek. Ekimenari ateak itxi ostean hartu dute hitza aurka bozkatu duten alderdiek eta Jon Hernandez Sumarreko legebiltzarkideak. Sindikatuek aldarrikatu dute herri ekimen legegileak politika publikoetan eragiteko baliabideak direla eta hala ere eztabaidari uko egitea erabaki larritzat jo dute. Eztabaida ukatzea, erabaki larri badala, erabaki antidemokratikoa dela. Herri ekimen legegile honen eztabaida ukatzea, autogobernuari uko egitea eta legea tramitera ez onartzea, astakeri bat litzateke, iruzur demokratikoa. Ekimenarekiko kontrako ikuspuntuan bat egin arren, EAJ eta PSEiko Markel Aranburu eta Ekainriko legebiltzarkideek argudio ezberdinak azalerarazi dituzte. Jeltzalearen ustetan helduko da lanbide arteko gutxieneko soldata propioa. Sozialistarentzat ez da ideia ona izan. Berandu baino lehen Euskadin gutxieneko soldata adostu propio bat izango dugu. Permitir que cada comunidad autónoma pueda determinar la cuantía de su salario mínimo en su territorio supondría por sí mismo abandonar el mínimo común de protección y abrir la vía a una competencia insolidaria, fomentando diferencias injustas y peligrosas entre trabajadores de distintas zonas de España. Hauxe, atzokoan gertaturiko eta gehiago jakiteko ere gurera batuko zaitugu. Pello Igeregi, Ela Sindikatuko negoziazio kolektiboko kide, egun hon?
Egunon. Beno, nola, hau zapore, gelditu zaizue atzokoaren ostean? Garratza, oso garratza, ikusita gure politikari ezin maila baxua duten, eta baita ere ze ikuspegi demokratiko, autoritarioa eta elitista duten. Gure ekimekin ados egon ez arren, gure ustez gutxieneko demokratikoa izan barko litzateke, herritarrei ahotsa ematea, eta 140.000 sinadura jasota gero, legea tramitera onartzea eta ondoren eztabaidatu ahal izatea. Eta ikusita atzo legebiltzarkide gehienek kontra bozkatu zutela eta eztabaidarik ere ez zela egon, argi dugu politikarekiko desafekzioa zergatik gertatzen den. Horrelako ikuspegi autoritario da, gailentzen delako. Orain, bide ezberdinak zabaldu dituzue beste gainontzeko sindikatuekin, zein izango da hurrengo pausua? Guk jarraituko gu ekimenarekin aurrera egiten, ikusi barko gu hemendik aurrera ekimena bizirik zela mantentzen dugun, gure ustez oraindik ere eztabaida politiko eta legala eman egin barko da, eta ikusiko dugu zelan gauzatzen dugun, eta beti bezala gu negoziaziorako ateak itxita topatzen ditugunean, ondoren ate horiek ireki egite ditugu mobilizazioen bitartez. Orduan mobilizazio horiek adostu behar ditugu beste sindikatu eta eragileekin, eta legebiltzarrean ukatutako eztabaida kalean irekiko dugu. Horre baita ere, beste bidea ere bada, lan hitzarmenen bitartezko negoziaketa, bidea ze puntutan dago? 3 Confebaskek ezezkoa eman eta gero, ikusi beharko dugu epaitegietan zelan jotzen dugun, eta bide horretan ere kaleak bete beharko ditugu. Atzo EAJ-ko ordezkariak parekatu nahi izan gintuen arren Confebaskekin, hemen eztabaidari uko egin dion eragile bakarra Confebas da. 3 esan du, ez duela inongo asmorik gutxieneko soldari buruz hitz egiteko. Are gehiago, guk erabat pragmatikoa den proposamen bat egin eta gero 1.500 euroko gutxieneko soldata bat ezartzeko, ea nor bizi daiteken 1.500 euro baino gutxiagorekin gure herrian, Confebaskek orduan ere berriro ezezkoa eman zion eztabaidari. Beraz, hor ere epaitegien bidea ireki beharko dugu eta baita ere kaleak okupatuko ditugu. Horre beste bidetako bat ezakite ze punturaino egingarria ote den zuentzat, izan daiteke akaso elkarrizketa sozialerako maila, sartuko zinakete bertan, soldatari buruz hitz egiteko? Elkarrizketa sozialak ez dauka inongo sinesgarritasunik. Atzo legebiltzarrak eztabaidari uko egin eta gero pentsatzea beste mahai batean legebiltzarkide horiek beraiek gobernuak presio egingo diola Confebaski, ez dauka horrek inongo sinesgarritasunik. Mahai horrek dauka helburu bakarra eta Confebaskek beto eskubidea eduki ahal izatea eta gobernuaren politika neoliberalak legitimatzea, eta gu ez gaituzte hor topatuko. Hitz egiteko borondate guztia badaukagu, baina gobernua zuritzeko gu ez gaituzte erabiliko. Aipatu den beste elementuetako bat ere bada, ekimen honen bitartez desorekak egon daitezkela Espainiar estatuko herri ezberdinen artean? Bai, guri atzo argi geratu zitzaiguna Alderdi Sozialistako bozeramailea entzun eta gero da, langileak espainolak nahi dituztela, eta espainolak nahi dituztela bere lan baldintzak okertzeko. Handu ez askotan entzun izan dugu, hitz egiten hemen eztabaida identitarioak alde batera utzi barriela, eta jendearen arazo materialei buruz eztabaidatu egin barra da. Hori da guk egin duguna, eta Alderdi Sozialistak erabaki du, lehenbizi espainola izan bar dela, eta ondoren hitz egingo dela arazo materialei buruz. Guri izugarrik eskatzen gaituen arrakala da, Hendaia eta Irunen arteko arrakala, 300 euroko arrakala dago gutxieneko soldatan gure herri barruan, eta ondo iruditzen dugu, ez dago inongo problemarik, estatuko beste herri batzuetan gutxieneko soldata handitu dadin, baina guk askatasunaren nahi dugu, gure langileriaren gutxieneko soldata hobetu ahal izateko, eta herri moduan gutxieneko soldata komun baterako bide egin dezagun. Adi, izango hemendik aurrera sindikatuek garatuko duzuen bideaz, Pello Igeregi, Ela sindikatuko negoziaketa kolektiboaren arduraduna. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei.
Eta 4 minutu gelditzen zaizkigu, beraz bixi-bixi ibili beharko dugu, aipagai honekin, eta hasteko nahiko nuke sakondu. Eztabaida beran, zen eztabaidarik egon, gero bai egia da, alderdi politikoek euren bozketa arrazoitu zutela, baina ez dakit, bereziki kexen abia puntua ere hemendikan badator, nahi dut jakinean nola ikusten duzuen hau, Iñaki? Bueno, zuk aipatzen duzun gaiaren inguruan, gertatzen dira ere horrelakoak, esan nahi dute eztabaida izan edo ez izan, alderdi politikoek batzuetan hartzen duten erabakiak dira, eta zuk aipatu duzu nola gero bozka azalpenean bakoitzak eman zuen bere iritzia edo argitu zuen bere postura. Honekiko alderdi sozialistatik, atzo bozeramaileak azaldu zituen gure argumentuak, ez da. Guretzat importantea da, agian eta ulertzen dugu beste batzuentzatez, baina guretzat importantea da estatuko markoa zaintzea. Alderdi sozialistak eta hori ukaezina da, eta ez dugu demostratu beharrik zeren gure iritziek eta gure erabakiek ja azaltzen dute autogobernuaren aldekoa da erabat, ezin zaio leporatu alderdi sozialistari bere historian ez duenik bestek bezain bat edo gehiago lan egin Euskal Herrian autogobernu eraginkor eta marko propio bat izateko, eta horrek ez du esan nahi, gure tradizio politikoak ez duela atenditzen bestelako markoa, Espainiakoa dela, estatukoa dela, eta ondo txertatu nahi ditugu gure herrian gertatzen diren eta ematen diren eztabaidak kontestu zabalago batean. Eta ez gea eskutatzen alde horretatik, eta bai arduratzen gaitu ze oihartzun edo ze eragin izan dezaken Euskal Herrian sustatzen den erabaki batek estatuaren osotasunean, ezta. Baina dena den, esango genuke, ez dela atea itxi horrelako eztabaida bati. Askotan ikusi dugu, naiz eta abia puntu bat ez konpartitu, bidea egin daitekela, izan daiteke negoziazio kolektiboa aipatu duzun mai horretan, ulertzen dugu ere Confebaskek paper bat izan behar duela horrelako erabaki batean, eta gauzak aztertu egin behar dira eragile guztien aldetik, borondate ona azalduz, baino debate hori irekita, ezta? Eta bide hori egin daiteke seguru, baino eztabaida horren aurrean uztartu egin behar dugu gure aldetik behintzat, autogobernuaren aldetik zer den onena, Euskal Herriko langileentzat zer den onena, osotasunean ikusita estatuko lan markoa. Denbora gainera etorri zaigu, beraz, onaino. Markatu. Lasai, hemen txen utziko dugu gaurko analisi. Besteek zeharo ezberdin ikusiko lukete eta sentitzen dut. Lasai. Solaskideek diot. Lasai, egon, izango dugu aukera urrengoan, eta adiago ere ibiliko naiz urrengoan eztabaida hau lentxeago egiteko. Ezkezkatu. Mila esker gurean izategatik, Iñaki Gabarain, Donostiako kirol eta bizi osasuntsu zinegotzi eta peseko kidea, Xabi Jimenez ezkerran itzako zinegotzia Bilboko udalean, eta baita lehen eguna Gurutze Etxezabal gidoian begiratu behar izan dut, txuleta ezin bestean dut, sentitzen dut, baina agurtuko zaitu gure ere Gurutze Etxezabal EH Bilduko kidea eta Orexako alkatea. Mila eskerko izonetan irurei gurean izategatik. Mila esker. Mila eskertu egin. Goizeko 10 dira, Zugarramurdiko 51 urteko motortzale bat hilda ostiral goizarean Urdazubin argindar zutoin baten aurka. Jo ostean eta honen baitan erorita. Itxaso Leon, egun on? Horixe bera jakindu foru zaingoak.
Ez beharra goizeko 5 eta 11 gertatu da, NAP 44, 0 bat errepideko 2,9 kilometroan Akerdi auzoan, eta antza denez zutoin elektrikoa erori da, eta gidariak ibilgailuaren kontrola galdu du, eta errepidea zeharkatzen zuen kablearen aurka egin du, eta ondorioz, istripu honetan hilda motorzalea, hain zuzen, Euskal Herri osoan egoize boladak ere bortitzak izan dira, gau baten emaitza izan da zutoinaren aurketa, eta beste toki batzuetan ere adarrak erori dira, baita ere aipatu dugun moduan 9etan Igarren eta Karrantzan, Elizondoko foruzaingoaren eta atestatuaren brigada patruiak ezbeharraren dinamikak ikertzen ari da, eta esango dugu baita ere, basutea piztu dela, Hondarribiko Iger Lurmutur inguruan, oraingoan bai, aldugun batekin Bilborekin, Itxaso Leon, egunon? Kaixo, bai, oraingoan bai, egunon, bai egoaizearen indarren ondorioz, goizeko 6 pasatxo piztu den suteak indarra hartu du eta zabaltzen joan da. Geroago 9etan Gipuzkoako hainbat tokitatik bertaratutako hainbat suhiltzailek sua kontrolatzea lortu dute, baina oraingoz ez dute itzali, ondoren hasi den neurriak zeregin hoietan lagun dezake. Neurri preventibo gisa esan dezakegu inguruko baserriak hustu dituztela, baita Igerreko kanpina ere, bertan dozenaka pertsona bizi baitira eta Radio Euskadik azaldu duenez, oraingoz bakarrak eskatu du udalak birkokatzea, guztira 50 pertsona inguru ebakuatu dituzte. Iztari batzuek ere alde egin behar izan dute ingurutik. Nola nahi ere etxe bizitzetan ez dago ez kalte fisikorik ez materialik eta aurreikuspenen arabera kaltetutako pertsona guztiak beren etxe bizitzetara edo karabanetara itzuliko dira egunean zehar. Igoren Paran Hondarribiko alkateak suhiltzaileen aginte postura joan ondoren Radio Euskadin azaldu duenez, sua goizaldeko haizetearen ondorio zeroritako zutoinen batek hasi ahal izan du Urdazubin hildakoarekin gertatu den bezala. Sugarrak zabaltzen lagundu du era berean goizaldean ia Euskal Herri osoa astindu duen hego-haize bortitzak urte sasoi honetarako temperatura oso altuekin. Eta honekin batera aipatu behar ere 33 behi hil direla ostiral goizalde honetan Karrantzako abeltzaintza ustiategi batean piztutako sutean. Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez, sua goizeko 3 aldera hasi da, El Suceso auzoko etxalde batean, une horretan Nikuiluan zeuden 40 behietatik 33 sutearen ondorioz hil dira, suhiltzaileek sua itzaltzeko lanean jarraitzen dute. Raúl Palacio Karrantzako alkateak Cadena Ser irratikatean ostiral honetako lehen orduan azaldu duenez, nahiko gau mugitua izan da. Ha sido una noche bastante movida porque ya ayer a la tarde con el viento y demás tuvimos varias incidencias de árboles caídos y algún corte de luz que me consta Iberdrola ha estado intentando solucionar toda la noche. En algunos sitios ya se consiguió, pero sin duda lo más grave ha sido evidentemente el incendio sufrido en el pabellón ganadero del barrio del Suceso. Sí, bueno, es un incendio importante con alguna de cabeza de ganado que no ha podido ser sacada del pabellón. Aún no tengo constancia del número, pero bueno, pues es una desgracia lógicamente. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta aipatu dugu gaurre gaueko haize bortitza, bain zuzen haize eta sute arriskua medio abisu hori zuen ezarria Euskalmetek ostiral honetarako goizaldeko 6 arte haizeagatik, orduko 100 kilometrotik gorako haize ufadak neurtu dituzte gauerdian hainbat tokitan, oizen 150 kilometro orduko haize boladak izan dira goizeko lehen orduan, Zarautzen 126,5 kilometro ordura iritsi dira izeteak eta orduko 132 kilometroko haizea izan da berriz untzuetan. Haizeak gainera gora berak sortu ditu errepideetan, zuaitzak eta darrak erori dira eta ondorioz bigarren mailako zenbait errepide itxi behar izan dituzte. Bide batez errepideak lasai dira une honetan, baina gaurko eguraldiaren informazio osoa ekarriko du Iker Ibarruzeak. Giro nahasiarekin hasiko da eguna, baina orduek aurrera eginala eguraldiak hobera egingo du. Goizean hodei dezente agertuko da zeruan, zerua estalirik egongo da eta mendebaldetik ekialdera goizean zehar zaparrada txiki batzuk pasako dira. Oso euri gutxi izango da eta uskeria botako du, baina goizean zertxoet bustiko du, hala ere eguerdirako atertu egingo du, eta arratsalde partean, erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko direnez, egunaren bigarren zatia argiagoa izango da. Gaualdera berriro ere hodeiak ugarituko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego haizea ibiliko da, goiz partean oraindik zakar, baina orduak aurrera ginala indarra galduko du, eta temperatura minimoek oraindik goraka jarraituko dutenez, goiza benetan epela izango da. Minimoak 14 eta 21 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz zertxoet behera ingo dute, herriberan izan ezik, bertan antzeko mantenduko baitira. Kantauriar isurialdean 20 eta 23 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 17 eta 21 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira,
altuenak aldiz, kostaldean. Ba, guzti hauekin galdituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Agur pila asteburuan. Berdin. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak egunon. Nola nabaritzen den ostirala dela, Bai, sekulako. Ahotsa daukazu beste toki batean. Bai. Ahotsa edo tonoa edo. Bai. Bueno, hemendikan saltoka irtengo naiz. Bai, nabari da pegi, vamos, oso pozik, bai, pozen gara, zugatik, aizu. Eta, bueno, zuak ere hemendikan ordu pare bat barru seguru naizala ongo zaretela, Bai. Agurtzen hariko gara, asteburu ona pasa, entzuleok, eta larara lorolo, bai, horrela izango da. Baina, baduzu zerra ipatu, zein da eguneko menua gaurkoan? Esango nuke, eta gozez iritsi bar da gaurko bigarren kafera, bestela laugarren platererako iaia ezinean ibiliko da entzulea. Bueno, Iraitz Lizarraga Gomezekin hariko gara kafe hutsa hartzen, Zizurkildarra aktorea da, zuzendaria da, irakaslea da, sortzailea da, eta berarekin haren lanaren inguruan hariko gara, Oiana Maritorena Genbek gidatuta. Kaka ikuskizunari ere heldu behar diogu, Goiuri? Bai, korrika kulturalaren baitan, ekitaldi nagusia izango da antzezlan hau, eta gaur badaukate horrela entxego orokor bat, eta uste dut telefonoz minutu batzuk lapurtuko izkiegula, entxegoaren aurretik, kontatzeko, ea zertan ari diren. Xanti Agerzabalarekin hariko gara, Erika Olaizola ere anibiliko da erabideak atenditzen, agendari helduko diogu, Oiana Maritorenak ekarriko dizkigu astebururako hainbat itzordu arte eszenikoei dagokionez, eta Saharara begira jarriko gara, datorren ostegunean izango baita Mendebaldeko Sahara eta frankismoaren biktimak kongresua, Anzturaren aurka izenpean, informe eta liburu oso bat kaleratuko dute, eta asteazkenan izango da, nik ez da izegun esan dudan, baina datorren asteazkenan izango da Bilbon, eta bertan nolabait aldarrikatuko dira kolonia izan den enean Mendebaldeko Saharan izandako frankismoaren biktimak. Informe horren inguruan, hainbat mahai inguru, parte hartzaile politikoak, ekintzaileak eta bestelakoak, eta gu Irantzu Mendiarekin hariko gara gaurkoan, haren nondik norako guztiak ezagutzeko, eta gainera, Goiuri, autogestio jardunaldien inguruan aritu behar du. Atzo beraiekin hitz egiteko asmoa izan genuen, baina jardunaldiak haintzi dauden interesgarriak ezin izan zutela atsedenaldia egin, eta orduan